662 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Begietan ikusi dategia, berriz diltzatuta hemen erdia, baina hori etzen gure zauria. Enaiz hau esateko gai, kanpoan deno gure zai. Mila bidere esan nizun, hemen ez da ezer orain. Eta hala ere, saiatzen naiz. Etorkizuna gure zai, da gure txai. Begietan ikusi dategia, berriz diltzatuta hemen erdia, baina hori ezen gure zauria. Begietan ikusi dategia, berriz diltzatuta hemen erdia, baina hori ezen gure zauria. Batek utzi ziamina zur ikusi dizuta zurein baino lehen ezkutatu nahiko nizukeari aurkitu duzu hemen aurkitu duzu launtasuna geratu gabe denboran ezan da Geratu gabe, etorkizuna gure zai, da gure txai. Begietan ikusi dategia, berriz diltzatuta hemen erdia, baina hori etzen gure zauria. Begietan ikusi dategia, berriz diltzatuta hemen erdia, baina hori etzen gure zauria. Mundu hau ez da guretzat maitea, baina hori etzen gure zauria. Mundu hau ez da guretzat maitea, baina hori etzen gure zauria. Berriz harrapatu gaitu euriak, atertuko du egunen batian, hau da oroitu nahi dudan guztia. berriz harrapatu gaitu euriak atertuko du egunen batian hau da oroitu nahi dudan guztia. Guretzat berdin dira astea eta jaia lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Alditzan eskuan hitza eta laia, gariz eta burginaz lantzeko bizkaia. Guretzat berdin dira astea eta jaia lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Gitarrarekin aire berri bat daramagu kantu zegun, abesti libre eta leiala, prestu eta nobleza dun. Haren medioz bere garen ongi izan gaitezen ezagun. Herri langile nekazaria ala defendi dezagun. Herri langile nekazaria ala defendi dezagun.
jaia lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Har ditzagun eskuan egitza eta laia, gariz eta burdinaz lantzeko bizkaia. Guretzat berdin dira astea eta jaia lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Gure gogoa ez ebediarren kantu honekin akaba, gure ekintza izan dadila gure hitzaren alaba. Egun batetan esan dezagun ez hala bizbai hala da, nekea eta lana dirate zorionaren aldaba. Nekea eta lana dirate zorionaren aldaba. Guretzat berdin dira astea eta jaia lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Har ditzagun eskuan egitza eta laia, gariz eta burdinaz lantzeko bizkaia. Guretzat berdin dira astea eta jaia lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Bide honetan baldin bagoaz jakin dezagun zergatik, zine egin behar dugu zintzoki bakoitzak duenagatik. Sinestetunek dudarik gabe bere jangoikuagatik, eta sineste gabeek berriz bere ohoreagatik. Eta sineste gabeek berriz bere ohoreagatik. Wherever I go, I'm never alone, even when I am in all my darkest moments. Whatever I do, there's something of you through the cracks. You're the light that is ever glowing. If I think that we can't get any closer, you'll say yes, we can. And freedom is knowing there's somebody you can lean on, turning the confusion into meaning. Someone who loves your angels and your demons. Loving you is freedom, freedom, freedom. Loving you is wherever you go, I'll always be home, even when little things make it complicated. Whatever you do, I'll be there for you. We don't want perfect love, cause that's overrated. When I lose my direction on the journey, you'll take my hand. And freedom is knowing there's somebody you can lean on, turning the confusion into meaning. Someone who loves your angels and your demons. When you want it but don't need it, that is freedom. Being safe to feel whatever you are feeling, and trusting that it's there when you don't see it. To open up your eyes and still be dreaming. Love
can lean on, turning the confusion into meaning. Someone who loves your angels and your demons. When you want it but don't need it, that is freedom. It's safe to feel whatever you are feeling. It's trusting that it's there when you don't see it. To open up your eyes and still be dreaming. Loving you is freedom. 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 Loving you is freedom. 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 Loving you is freedom. It's knowing when there's hurting, there is healing. We can make it work when we believe it. Baby, you're the answer and the reason. Loving you is. Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Netanyahuk baleko eman dio Donald Trumpen Gazarako planari, eta Hamas mehatxupean utzi dute. Plana onartu ezean, Israelek argi berde izango du zerrenda txikitzeko. Zaloa Badiola, egunon? Egunon, Pegi, eta egunon entzuleok, bi liderrak omen daude konprometituta orain bakearekin, eta hemendik aurrera gerta daitekenaren guztiaren ardura Hamasen gain utzi dute. And if Hamas rejects the deal, which is always possible, they're the only one left. Everyone else has accepted it. But I have a feeling that we're going to have a positive answer. But if not, as you know... But if Hamas rejects your plan, Mr. President, or if they supposedly accept it and then basically do everything... Albisteak baikortasuna piztu badu ere zalantza asko piztu ditu. Palestina aginte kolonial berri baten menpe gelditzeko arriskua handia litzatekelako. Berehalako sueten bat eta Israelgo soldaduek faseka atzera egitea jasotzen da. Hamasek eta jihad islamikoak berriz 72 ordutan preso guztiak askatzera behartzen ditu bizirik zein hilda. Klimaldaketa, degradazio eta biodibertsitatearen galera Europako ingurumenaren mehatxu nagusiak dira. Europako ingurumen agentziak azaldu duenez, kontinentearen egoera ez da ona. Bestelako bi datu esanguratsu dira, habitat babestuen 80% egoera txar edo eskasean dagoela, eta lurren 60% degradatua. Ur baliabidei dagokienez, gehiengoa presio gogorraren menpe dagoela, zehaztu dute. Arlo politikoari dagokienez, Maria Txibite lehendakariak eskuinaren mendekuaren baitan kokatu du senatuan burutu duen agerraldia. Tanto el Partido Popular como UPN con Vox han convertido esto en una especie de circo romano, ¿no? En donde lo que menos interesa es conocer la verdad, sino pues que cada uno coloque su especial relato. Incluso UPN ha ido más allá, ¿no? Utilizando esto de la prueba diabólica, ¿no? Esto es lo que se hacía en los tribunales de la Inquisición, que las brujas demuestren que no son brujas, no. Eta zirkoari buruz hitz egiten, basango dugu ere, Isabel Díaz Ayuso alderdi egunean aipatzea ez dela doakoa izaten, Imanol Pradaresek Ayuso entzun Euskadi Euskaldun oiukatu zuen. Tanto el Partido Popular como UPN con... We are Basque. We are Basque. Eta inglesez behar bezala, entzun ez badute, euskeraz ere argi eta ozen esaten diegu. Ayuso anderea, Euskaldunak gara. Ayuso entzun, Euskadi Euskaldun. Orain Ana Rosaren programan Ayuso berak Pradalesi erantzun dio. Mehatxatu sentitu omen da. El lehendakari, ayer o antes de ayer, en un mitin en el País Vasco, me mandó un mensaje, un recado un tanto preocupante, porque lo de Ayuso es un pim pam pum, que es lo que vino a decir, que es lo que se decía antaño, me parece altamente preocupante. Y esto es socio de... Bestelako kontuetan nabarmendu beharra dugu ere, ELA, Besteila, SSK, Etxalde eta 3 sindikatue kontziliazio eskaera erregistratu dutela Euskal Autonomia Erkidegoko lan harremanen kontseiluan Confebas patronala gutxieneko soldata propio negoziatzera deituz. Horrela, gaur deialdi bikoitza egin dugu, alde batetik patronalari nahi diogu dagokion ardurarekin jokatu bezala, ez dadila mai negoziatzailera, eta uste dugu
batu ditugun ia 140.000 sinadurek hori horrela eskatzen dutela eta galdatzen dutela. Sindikatuak gogora ekarri dute gutxieneko soldataren negoziazioan parte hartzera deitu zituztenean Confebask berehala altxatu zela maitik. Era berean iruditzen zaie lakua ere nolabait lerratu dela patronalarekin bitartekari izateari uko egin zion eta. Kirol kontuetan berriz, Xabi Barandika eta Imano López jaun eta jabe beste urte batez Jaialai ligan Einaut Urreisti eta Tibalt Bask mendean hartu ostean. Egite da, pasan urtien be laugarren elkatu ginen, justo aurton be bai, ni batez be, horreguna kontu egiten azken momentuen, gero Imano legaz toketea atxunien, ja danak buelti mondeu, ezta? Da nik uste txapelketa oso nahi gula. Imanol. Bueno, Xabirekin bikote oso polita egiten dugu, fizikamente zezen bada, eta niri horrek asko laguntzen nau, eta oso pozik repeat egiten lehengo urteko berdina. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide daukien ez bada nabarmentzeko jazoerarik? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdakao inguruan pegi. Ados, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Egonkortzeko joeratxoa hartuko du eguraldiak astearte honetan. Goizean oraindik hodei dezenteak hartuko da zeruan, bereziki Kantauri Isurialdean eta Araba eta Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan. Gainera, hodei hauek, han-hemenka, kostaldean eta bereziki Kantauri Isurialdean euri pixka bat ere utziko dute, oso gutxi hala ere, orokorran litroskaren bat edo beste soilik pilatuko da. Ego Isurialdean ateri egongo da eta lurraldearen hegoaldean gainera hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Eguerditik aurrera, ostarteak irikitzen joango dira lurralde osoan, denean ateri egongo da eta ostarte politak irikiko dira, naiz eta mendi inguruetan oraindik hodei batzuk geratuko diren, gau partean berriz ere hori bai, Kantauri Isurialdean hodeiek lekua irabaziko dute. Goiz partean haizea aldakorantzean ibiliko zaigu eta ahul arratsaldean iparraldera egin eta bizitu egingo da eta bolada zakar batzuk utziko ditu lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak antzeko kokatuko dira edo litekena da ego Isurialdean zertxoet behera egitea ere, 8 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz, igo egingo dira ego Isurian, Kantauri Isurialdean antzeko mantenduko dira. Kantauri Isurialdean bertan 18 eta 20 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego Isurian 19 eta 24 gradu bitartean, temperatura freskonak Kantauri Isurialdearen barnealdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Joarraizpurua teknikan, irailak 30 da hilabeteko azken eguna. Informazioaren aria. Maria Txibite lehendakariak eskuinaren mendekuaren baitan kokatu du senatuan burutu den agerraldia. Soilik UPN eta PP galdekatu diote koldo auzi ikertzeko helburua duen batzordean. PSN-eko kidearen esanetan UPN Arago joan da ikerketa batzordea erromatar zirkua bihurtu izan egotze die. Tanto el Partido Popular como UPN con Vox han convertido esto en una especie de circo romano, ¿no? En donde lo que menos interesa es conocer la verdad, sino pues que cada uno coloque su especial relato. Incluso UPN ha ido más allá, ¿no? Utilizando esto de la prueba diabólica, ¿no? Esto es lo que se hacía en los tribunales de la Inquisición, que las brujas demuestren que no son brujas, no. Txibiteren ustetan ustelkeriaren akusazio faltsua da UPNek gobernuaren aurka egiteko duen baliabide bakarra Nafarroaren izen ona zikindu behar bada ere. Esto es más una vendetta de las derechas, me da igual a nivel nacional que a nivel de Navarra, pero que lo que se está llevando por delante es con esas falsas acusaciones de corrupción, es el prestigio de toda la comunidad y no de la presidenta. Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoaren txostena agerraldiko aipamenetako bat izan da. Maria Txibitek defendatu du bertan ez dela ustelkeriarik topatu, soilik irregulartasunak azalarazi direla. Batzordearen giroa oso kaskarra izan da, UPNeko Maria Caballero eta Partidu Popularreko Alejo Joaquin Miranda de Larra jotasu ibili dira. Biek Santos Cerdanen menpekoa izatea egotzi diote. Es que es muy significativa, el señor Alzorriz y ustedes se cuadraban ante Santos Cerdán. ¿Dónde están hoy antes? Bueno, si no hubiera sido por Santos Cerdán, evidentemente usted no sería presidenta del gobierno por sus negociaciones con Bildu. ¿Le apadrinó el señor Cerdán? Como digo, me hizo candidata los militantes del Partido Socialista de Navarra en un proceso de primarias. ¿Reniega del señor Cerdán, señora Chivite? Yo no reniego del señor Cerdán.
Eta EH Bilduk begionez ikusi du, EAJak salto bat eman nahi izatea estatus berrian. Nerea Kortajarena legebiltzarkideak berretsi du salto hori soilik EH Bilduren eskutik, eta lan asko eginez izan daitekela. Alderdi egunean Aitor Estebanek EAJak Euskal Herria Bildurekin dauzkan ezberdintasunak luze eta zabal zerrendatu arren, estatus politikoaren autzean akordioren bat egon zitekoela iragarri zuen. ¿Podemos ponernos de acuerdo en algo? Bueno, quizá en un salto estatutario hacia un nuevo estatus político. Vamos a verlo, vamos a verlo. El PNV no va a escatimar esfuerzos en ello. Konplexua izango da akordio hori. Egun gobernua sustengatzen duen PSek aspalditik zehaztu ditu zeintzuk diren negoziaketarako lerro gorriak hori nahikoa ez, eta eneko anduezak hiltzat eman du independentismoa. Que los anhelos de independencia de algunos ya no están en el pulso de la calle, porque ese debate está muerto, ese debate está desaparecido, ya no está. Testuinguru honetaz, Onda Baska irratian galdetuta, EH Bilduko Nerea Kortajarenak baieztatu du estatus berriak nazio izaera erabakitza eskubidea eta estatuarekiko harreman parekidea jaso behar dituela. Ese nuevo estatus tiene que tener un reconocimiento a lo que somos, que es una nación, tiene que recoger también el derecho a decidir y tiene que tener un fondo de poder mucho más amplio del que tenemos ahora para poder abordar los retos que tenemos por delante, que requieren otro fondo de poder, y también tiene que marcar, como no, otro tipo de relación con el Estado, ¿no? Tiene que marcar una relación de igual a igual. Honi gehitu dio, aukera lehioa zabalik dagoela, baina ez dutela argi noiz arte iraungote duen honek. Celebramos que ayer el señor Esteban hiciera referencia a ese salto cualitativo, creo que señaló, y nosotras estamos también ahí, y a partir de ahí, pues ya sabes lo que toca en este momento, ¿no? Mucho trabajo y poco ruido, así que ese salto yo creo que solo se puede dar de la mano de Euskal Herria Bildu y eso requiere mucho trabajo. Eta alderdi egunaren bestelako protagonista bat ere Isabel Díaz Ayuso da. Hain zuzen, aipatu egin zuen Imanol Pradalesek esan zuen Ayuso entzun Euskaldun, bau, oiukatzea, ez da doakoa. We are Basque. We are Basque. Eta inglesez behar bezala, entzunez badute, euskeraz ere argi eta ozen esaten diegu. Ayuso anderea, euskaldunak gara. Ayuso entzun, Euskadi euskaldun. Ayuso! Bana Rosaren programan Ayuso berak Pradalesi erantzun dio, mehatxatua sentitu da. El lehendakari, ayer o antes de ayer, en un mitin en el País Vasco, me mandó un mensaje, un recado un tanto preocupante, porque lo de Ayuso es un pim pam pum, que es lo que vino a decir, que es lo que se decía antaño, me parece altamente preocupante. Y esto es socio del gobierno también, las amenazas, ¿no? El Etsuna Ayuso, que te estamos siguiendo, sin venir a cuento. Informazioaren aria. Donald Trumpek Gazarentzat aurkeztutako bake planari argi berdea eman dio Benjamin Netanyahuk, mehatxua orain Hamasi zuzendu dio etxe zuriak plana onartzen ez badu, Israeli argi berdea emango dio mugimendu islamista erabasuntzitzeko. Sueten planak Israeldar eta Palestinarren arteko preso trukeak aurre ikusten ditu, baina Israelgo tropak faseka erretiratzeare, baina zalantza asko pizten ditu era berean, Palestinarrak kanpo potentzian menpe utziko lituzkelako. Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroarekin izandako bileraren ostean aurkeztu du Gaza bake prozesu bat abiatzeko plana. Ongi eszenifikatutako agerraldi batean Trumpek bakegile bezala aurkeztu du bere burua modu maitakorrean deitu duen Netanyahu. Bi liderrak omen daude konprometituta orain bakearekin eta hemendik aurrera gerta daitekenaren guztiaren ardura Hamasen gain utzi dute. And if Hamas rejects the deal, which is always possible, they're the only one left. Everyone else has accepted it. But I have a feeling that we're going to have a positive answer. But if Hamas rejects your plan, Mr. President, or if they supposedly accept it and then basically do everything to counter it, then Israel will finish the job.
Zentzu honetan argiki mintzatu dira mugimendu islamistak Trumpen planari muzin egiten badio, Hamas erabat suntsitzeko baimena emango lioke Israelgo armadari, alegia zerrendak jasaten duen genozidioa areagotuko litzatekela. Albisteak baikortasuna piztu badu ere, zalantza asko ere pizten ditu Palestina aginte kolonial berri baten menpe gelditzeko arriskua handia litzatekelako. 20 puntuz osatzen den planaren arabera, Gaza terrorismorik gabeko eremua izango da, eta ez da Israelentzat mehatxu bat izango. Baieztapen horrek interpretazio zabal baterako bidea ematen du, Netanyahuk nahi bezala utzi ahal izan dezan mehatxu bat identifikatzen badu. Berehalako sueten bat eta Israelgo soldaduek faseka atzera egitea jasotzen du ere. Hamasek eta Jihad Islamikoak berriz 72 orduotan preso guztiak askatzera behartzen ditu, bizirik zein hilda. Ordurako soilik Israelgo soldaduen eren bat legoke zerrendatik kanpo. Israelek bizi arteko kartzela zigorra duten 250 preso palestinar eta urriaren 7 ostean atxilotutako 1700 gazatar askatuko lituzke. Hamasi dagokionez, modu baketsuan elkarrekin bizitzeko gonbitea egiten zaio, bakearekiko konpromisoa agertzen duten militantentzako amnistia aurreikusten du planak, baina mugimendu islamistak bere burua armagabetu beharko luke eta Palestinako aginte politikoari betirako uko egin. Hamas soilik ez, Trumpek Gazako gobernutik kanpo utzi nahi ditu palestinar fakzio guztiak eta agintea teknokrata palestinarrez osatutako administrazio bati utzi. Hori bai, nazioarteko koalizio baten koordinaziopean jardungo lukete. Inguruko herrialde arabiarren alitzateke ordea palestinarrek burutuko luketen edozein erasonen arduradun. Hasiera batean Trump bera buru duen eta Tony Blair Britania handiko lehen ministroiak parte hartuko lukeen bakearen batzorde batek edukiko luke agintea, eta ondoren Palestinako gobernu bati eskualdatzea aurre ikusten du, zehaztu gabe administrazio hori egungo Palestinako agintaritza nazionalak gidatuko lukeen. Horiek ala esango du ere, Euskal Herriko Unibertsitateak palestinar genozidia salatu duela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako kanpusetan geldialdia egin dute Palestinako herriari elkartasuna adierazteko eta Israel Gazan eta Zisjordanian egiten ari den apartheida salatzeko. Leioako ekitaldien zehazki, Estitxu Garai Bizkaiko kampuseko errektore ordeak EHUko komunitatearen jarrera zein den azaldu du. EHUk irmoki salatu nahi du Israelgo gobernua Palestinaren kontra egiten ari den genozidioa. Eta babesa adierazten dio Palestinar herriari. Salaketa hori eta elkartasun hori berresten ditugu gaur. Eta Kafeko enpresa batzordeak ordubeteko lanuztea eta elkarretaratzea deitu ditu, heldu den asteazkenerako, konpainiaren zuzendaritzaren zinismoa salatzeko. Jerusalengo tranbiaren proiektuan erantzukizunik hartzen ez duela salatu dute. Itxaso Leon. Astelen honetan zabaldutako ohar batean langileen ordezkaritza organoak adierazi du gaitzetsi egiten duela konpainiaren zuzendaritzak joan den astean Nazio Batuen erakundeak Zisjordanian okupatutako Israelen legez kanpoko kolonietan lan egiten duten enpresa zerrenda eguneratuan KAF sartu baino egun bat lehenago hain zuzen argitaratutako komunikatua. KAFek Nazio Batuen erakundeari kontra egin zion eta Jerusalemgo trenaren proiektuan giza eskubideen urraketarik ez zegoela adierazi zuen. Aitzitik herritarrengan inpaktu positiboak eragiten dituela esan zuen. Enpresa batzordearen ustez, tranbia horrek Israelen okupazioa sendotzeko balioko du legez kanpoko koloniak lotzen dituen azpiegitura batekin, eta beraz, ez da beste proiektu bat, kolonizazio tresna bat baizik. Horregatik guztiagatik, zuzendaritzaren komunikatuari uko egin dio batzordeak, zehaztu du ez duela inolaz ere islatzen langileen iritzia, eta iragarri du konpainiako zuzendaritzari dei egin diola azalpenak eskatzeko. Era berean, hilaren bateko goizeko 10:00 amaiketara lan egiteari uzteko eta Beasaingo bulego orokorren aurrean protesta kontzentrazio batean parte hartzeko deia egin die langilei. Informazioaren aria. Goizeko 8:17 Euskal Autonomia Erkidegoko Osasun Sailburuak ez du gehiago parte hartuko estatu mailako koordinazio bileretan Moncloak plantilla handitzeko proposamenari muzin egin ostean. Lakuako Osasun Sailak Osakidetzaren berrantolaketa estrategikoa ere aurkeztu berri du legebiltzarrean, baina ez ditu oposizioko alderdiak erabat konbentzitu.
Plan berriak aurreikusten du zuzendaritzak karguak murriztea, datu bulegoa berria sortzea eta 1.300 milioi euroko inbertsioa egitea osasun azpiegituretan 7 urtetan. Alberto Martínez sailburuak salatu du Espainiako Osasun Ministerioaren jarduneza, batez ere mediku espezialisten eskasiari aurre egiteko orduan. Bere esanetan, Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako proposamenak baztertu egiten ditu estatuko gobernuak. Gogoratuko dugu proposamenak direla Mir plazak handitzea, erretiroa atzeratzea edo euskara baloratzea espezialisten formakuntzan. Ha llegado a un nivel de decepción tal que hemos decidido en adelante no participar en las reuniones del Consejo Interterritorial de Salud mientras el Ministerio siga manteniendo una actitud arbitraria hacia Euskadi. Horregaitik iragarri du Euskal Autonomia Erkidegoak ez duela parte hartuko Osasunaren Kontseilu Interterritorialean, estatuko ministerioak jokabide arbitrarioa mantentzen duen bitartean. Oposizioari dagokionez, Euskal Herria Bilduren iritziz, osasun sistemaren eraldaketa bada benetako helburua politika publikoak dira eraldatu behar direnak. Uste du Rebeka Ubera parlamentari subiranistak ez dela hori Alberto Martínezen kudeaketaren lehen urtean ikusitakoa. Orain saldu dituzuenak lehendik datozenak dira, eta gainera kudeaketa nahiko kaskarrarekin. Bai, pare batzu itzali dituzue, Basurtoko bihotzkirurgiarena eta Iurretako biltegiena partzialki, baina beste guztia lehengo horredia OPENA, lehen dator, plazas de difícil cobertura, dakia manera, Bidasoa, herri desberdinetako osasun zentroak, aipatu dituzun, gauza guztiak. Lehen arretako 78 lanpostuak dira gurekin 2022an adostutakoak. Eta osasungintzari dagokionez ere esango dugu psikologo ez espezialista kontratatzea ilegala dela salatu du Euskal Psikologia Klinikoko elkarteak. Lakuako osasun sailak lehen arretarako 13 psikologoren kontratazioa iragarriarren kontratazio hauek ez dira zuzenak elkartearen ustetan. Halako kontratazio bat egiteko pierdelakoa psikologoen mir froga beharrezkoa dela aldarrikatu dute. Gogora ekarri dute Errioxako osasun zerbitzua 2004 urtean kondenatu zutela arrazoi berdinagatik. Goizeko 8:20 oroimen kontuak ere nabarmendu beharra ditugu goiz honetan, izan ere Gogora Institutuen Monbarrotelaren aurkako atentatua autokritika zoroitu du. Maria Jesus San Jose Justizia sailburuak barkamen askatu du 40 urtez arreta ez eskaintzeagatik. Esta exposición pretende paliar en la medida de lo posible el dolor de tantos años de silencio. Por eso, hoy aquí, ante ustedes, quisiera pedirles perdón. Perdón a las familias por 4 décadas de ausencia institucional y silencio social. Hitz hauek Agustin Irazustabarren Alegra, Inaxio Asteazuinzarra, Beltza, Jose Mari Etxaniz Potros eta Xabina Etxeide eskumotza errefuxiatu politikoen aurkako atentatuaz Gogora Institutuak egin duen erakusketaren inaugurazio ekitaldikoak dira. Bertan, San Jose sailburuaren hitzak ez dira barkamena eskatzera mugatu. Kritiko izan da, garaiko kargudunen adirazpenekiko eta PSOEren siglak zikindu izanaz kexatu da. Kargu politikoak izan da, eta estatuaren bitartekoak erabiliz, hainbeste pertsonari min emateaz harro eta lotsagabe hitz egin zutenei zera esan nahi diet. Zuen hitzak arbuiatu egiten ditut kondenatu, min gehiago sortzeko izan ziren. Gure demokraziaren sinesgarritasuna urratzeko eta giza eskubideen eta balio demokratikoen defentsan sustraiak dituen alderdi politiko baten izena zikintzeko. Ekitaldian izan da ere Egiari Zor Fundazioa, Ainara Esteranek instituzioekiko dagoen mesfidantza sakona agerikoa dela onartu du eta horregatik balioan jarri du ere, emandako pausua. En este contexto de avances es muy importante cuidar las manifestaciones que se realizan, principalmente desde aquellos y aquellas que ostentan responsabilidades públicas. Y por supuesto, cuidar también los gestos políticos. Gestos como el que se produjo el pasado día 25 y que entendemos fue importante. Para nosotras lo fue. Deseamos que pronto llegue también hacia las víctimas del Estado un gesto similar desde Lehendakaritza. Informazioaren aria.
Klima aldaketa, degradazio eta biodibertsitatearen galera Europako ingurumenaren mehatxu nagusiak dira. Europako ingurumen agentziak azaldu duenez, kontinentearen egoera ez da ona. Agentziak argitaratu berri duen txostenak kezkagarritzat jo ditu ingurumen arloko joera gehienak. 38 herrialdetako datuak ikertu ostean, egungo sustenga ezina den ekoizpenak eta kontsumo joerek ezin izango dutela 2030 urteko helburuak bete iragarri dute. Azaldu dutenez, Europak euroguneko ondare eta zerbitzuen ekoizpenaren 3/4 inguru giro zerbitzuen menpekoa da, eta egungo maileguen 75% baliabide naturalen beharra duten konpainienak dira. Bestelako bidatu esanguratsu dira, habitat babestuen 80% egoera txar edo eskasean dagoela, eta lurren 60% degradatua ur baliabidei dagokienez, gehiengoa presio gogorraren menpe dagoela zehaztu dute. Europa da gehien berotzen ari den kontinentea, munduaren bataz bestekoaren abiadura bikoitzean, horren adibide dira beroak jota 70.000 lagun hil zirela soilik 2022 urtean. AEMak balioan jarri du 1997 urteaz geroztik 137 murriztu direla negutegi efektuko gasak. Eta hala ere, produkzio eta kontsumo sistemetan aldaketak urgentziazkoak direla iragarri dute. Eta arlo ekonomikora salto eginez, Zelala, Besteila, SSK, Etxalde eta 3 sindikatuek kontziliazio eskaera erregistratu dute Euskal Autonomia Erkidegoko lan harremanen kontseiluan, Confebask patronala gutxieneko soldata propio negoziatzera dituz. Lakoari eskatu zioten garaian bitartekaritza lanak gauzatzeko, baina exekutiboak errefuxiatu egin zuen eta elkarrizketa judizializazioaren aurretik jartzera deitu dute ere. Euskal Gehiengo sindikala osatzen duten 6 sindikatu hauetako ordezkariek urrats bat gehiago eman dute Confebaski gutxieneko soldataren negoziazioan parte har dezala behartzeko. Haien ustez, pobreziari aurre egiteko, prekarietatea mugatzeko, aberastasuna modu bidezkoagoan banatzeko eta soldata arrakalak murrizteko funtsezko tresna da gutxieneko soldata, eta gaur-gaurkoz Euskal Autonomia Erkidegoko erakunde eta eragile ekonomikoak igotzeko ahalmena eta ardura dute. Ainitze Munioz Guren, Lab sindikatuko idazkaritza juridikoko arduraduna. Horrela, gaur deialdi bikoitza egin dugu, alde batetik patronalari nahi diogu dagokion ardurarekin jokatu bezala, ez dira mai negoziatzaileera, eta uste dugu batu ditugun 140.000 sinadurek hori horrela eskatzen dutela eta galdatzen diotela patronalari. Eta aldi berean Eusko Jaurlaritzari ere dei egiten diogu bitartekaritza lana egin dezan eta kezka honetan. Uste dugu Jaurlaritzak esfortzu handiagoa egin behar duela, patronala eser dadin eta mai negoziatzaile hau eratu dadin. Sindikatueko gogora ekarri dute gutxieneko soldataren negoziazioan parte hartzera deitu zituztenean, Confebask berehala altxatu zela amaitik. Eta era berean iruditzen zaie, lakoaren nolabait lerratu dela patronalarekin bitartekari izateari uko egin ziolako. Gaineratzen dute Jaurlaritzaren jarrera beti izan dela, elkarrizketaren eta negoziazioaren alde egitea lanbide arteko gutxieneko soldataren eta lan merkatuan eragin positiboa izan dezakeen akordioak lortzeko. Informazioaren aria. Aztegak aldatzen, edertzen, kaltetzen, denbora ari da dena eraldatzen, alako baldintzen, menpean kokatzen. Nazioarteko kontuak ere nabarmendu beharra dauzkagu goiz honetan, Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak ez du baztertzen Ukrainak Errusiaren aurkako irismen luzeko erasoak baimentzea Washingtonek emandako puntako armekin. Izan ere badirudi Donald Trumpek Ukrainako gerrari buruz iritzi aldatu duela eta hainbat hilabetez Errusiarengana gerturatu ostean nekatzen hasi dela Vladimir Putinen erabaki faltarekin. Egoilategi, egunon. Egunon, Pegi, egunon, entzule guztiak, Estatu Batuetako presidentearen Ukrainarako bidali berezi den Keith Kellogek, Ukrainak Errusiaren aurka eraso sakonak egiteko, aukerari ateak zabalik utzi dizkio, eta esan bezala, Estatu Batuek emandako goi mailako armekin gainera. Reading what he has said, and reading what Vice President Vance has said, as well as Secretary Rubio, the answer is yes. Use the ability to hit deep. There are no such things as sanctuaries.
Fox telebistakatean egindako elkarrezetan Kellogek azaldu du Trumpek naiz bere gobernuko presidente ordeak. Eta estatu idazkariak azken aldian emandako aginduei erreparatuz gero, baimen hori jada dagoela indarrean. Are gehiago, Ukrainako indar armatuek azken hilabeteetan Errusiaren aurka egindako irismen luzeko eraso batzuk zuzenean babestu dituztela baieztatu du Kellogek. Azkena pasaden igandean bertan Briansk hiriaren aurka. Foxek berak jakitera eman duenez, J.D. Vance presidente ordea Ukrainari Tomahawk misilak saltzeko aukera aztertzen ari da. Errusia bere aldetik oso larritzat jo du misil horien balizko erosketa, baita Estatu Batuek Errusiako lurraldean egindako eraso batzuei babesa eman izana. Erantzun aurretik afera kontu handiz aztertuko duela promestu du Kremlinak. Nabarmenduko dugu baita ere, Europar Batasunaren baitan, estatukidek defentsa gastu handitzeko beharra berretsi duela. Europa indartsu batek mundu mailan influentzia izan dezan ere. Hala da, bai, Europako Kontseiluko presidente Antonio Costak blokearen defentsarako inbertsioaren hazkundea babestu du publikoki. Europako Batasuneko kideak egiten ari diren bezala, Europa askea, autonomoa eta eragingarria izan dadin. Debemos defender nuestro modelo a capa y espada. Madrien egindako agerraldi batean, Kostak esan du Europako batzordeak bere denean lankidetza, elkarrizketa eta multilateralismoa dituela eta bere printzipioen artean demokrazia, berdintasuna, giz eskubideak eta bidezko zein aurreikusteko moduko merkataritza sistema. Baina arriskutsuagoa den mundu berri honetan, Europa bere baloreak defendatzeko prest egon behar duela ohartarazi du. Eta 10 lagun atxilotu dituzte azken egunotan Marokon zabaldu den protesta jendetsuenetan. Gazte mugimendu batek deitu ditu protestak ustelkeriaren aurka eta zerbitzu publikoak bermatzearen alde Mohamed VI erregaren aurka ere protesta egitera ausartu dira batzuk. Marokoko giz eskubideen elkarteak gaitzetsi egin ditu poliziaren operazio errepresiboak, setioak, miaketak eta atxiloketa arbitrarioak. Gutxenez 260 lagun atxilotu dituzte, horien artean 50 Rabat hiriburuan. Casablanca, Marrakech, Tanger ere protestak azkar zabaldu dira. Gen Z 2012 deitzen da protesta hauek sustatzeko sortu den mugimendua, Z belaunaldiari erreferentze ginez. Zentzu honetan, duela 3 bat aste Nepalen gobernua bertan bera gelditzea lortu zuen protesten kutsua izan dezaket ere Marokokoek. Mobilizazioek, hezkuntza eta osasun sistemen erreformak, justizia sozial handiagoa eta gazten langabeziaren aurkako neurriak eskatzen dituzte. 40%tik gorakoa baita uneotan. Usterkeriaren aurka borrokatzea ere exigitzen dute eta oro har herritarrak gizaki bezala tratatzea. Ez dute ordea antolaketa maila handirik eta ez dirudi boterean zuzenean parte hartzeko asmorik dutenik. Eta esango dugu baita ere, Andry Rajoelina, Madagaskarreko presidenteak, iragarri du bere gobernua desegingo duela irailaren 25ean elektrizitate eta ur mozketen aurka piztutako protesten ostean. Rajoelinak, Olivier Jean-Baptiste energia eta hidrokarburuen ministroak kargutik kendu zuen pasaden ostiralean argindarraren ekoizpena handitzeko neurriak ezartzeagatik. Bada ostegunetik milaka manifestari atera dira Antananarivo hiriburuko kaletara, kasu honetan ere Gen Z mugimenduak saren bidez deituta. Aldarrikapenak ur eta elektrizitate mozketa etengabeen aurkako hasierako protestatik haratago doaz orain eta Rajoelinaren dimisioa eskatuz ibili dira lortu arte. Bada Rajoelina 2009an heldu zen agintera Mark Ravalomanaren aurkako altxamendu herrikoi baten ondorioz. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko bai. Kirol aria, naiz irratian. Xabi Barandika eta Imanol López jaun eta jabe beste urte batez Jaialai ligan, Ernaut Urreisti eta Tibalt Bask mendean hartu ostean. Egite da, pasan urtien be laugarren elkatu ginen, justo aurton be bai, ni batez be, horre guna kontu egeitzen azken momentuen, gero Imanollegaz toketea atxunien, danak buelti mondeo, ezta? Danik usto txapelketa oso nahi gula. Imanol. Bueno, Xabirekin bikote oso polita egiten dugu, fizikamente zezen bada, eta niri horrek asko laguntzen nau, eta oso posik repeat egiten lehengo urteko berdina. Barandika eta Lopezen esperientziak ere maila igo du Jaialai ligako finala hundian. Gernikarrek oroimenerako partida duina sinatu du, partida osoan bihuts besterik eginez dituena, eta Lopezek oso ondo babestuta egonda. Defentsan ere aleginak egin ditu Mutrikuko gazteak, erremateetan ez du asmatu, eta etxipenak erabaki txarrak hartzera eraman du.
Emakumezkoetan lehen edizioan Gogenolak eta Goikoetxeak beti gora eginda palmaresa estreinatu dute Sorozabal Lejardiri irabazita. Aipatu beharra dugu ere saskibaloia ere, Baskoniak aurreko denboraldiko 3. sailkatuta Olimpiakos hartu beharko du gau honetan etxean. Aurtengo Final Fourra Atenasen jokatuko da eta bertan Hapoel Tel Aviv eta Maccabi Israeldarrak ere izango dira txapelketan, Gazako genozidioa gora bera. Euroligak ez du fitxarik mugitu eta Hapoel Tel Aviv eta Maccabi mantentzen ditu txapelketan, nazioarteak bertan bera uzteko presioa egin arren. Gasteizen Ramiro González Arabako ahaldun nagusiek ere Israelgo taldeak Euroligatik kanporatzeko eskatu zuen, duela aste gutxi betebehar etikoa delako Gazako genozidioaren aurrean ahotsa goratzea. Bestalde Paulo Galbiati entrenatzaile italiarraren fitxaketak filosofia aldaketa dakar, bai jokoan eta bai taldearen osaeran ere entzungo dugu. Dado is what the players try to understand. Astelen honetan emandako prentsaurrekoan Galbiatik aitortu du ez direla Europako txapelketa nagusiko arma gehien dituen taldea, baina oso arriskutsuak direla ohartarazi du. Eta aipatu beharra dugu baita ere San Mateoko torneoak amaiera eman zion asteburu honetan udarari, hala, pilotari eta pilotazale guztiek badakite behin urtaro hau pasata, denboraldiko lehen txapelketa heltzen dela kasu honetan, lauterdikoa astelen honetan aurkeztu dute txapelketa Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Guztira 12 pilotari arituko dira, 6 aspetik eta beste 6 baikotik, baina baja nabarmen bat izango da urtengo Kaiolak. Izan ere aurreko astean jakin bezala Unai Lasok ezin izango du txapelketa defendatu ez baita bere lesiotik osatu. Honek Erik Jakari eman dio aukera multzo buru izateko. Iazko txapeldunaren bajarekin aurtengo txapelketa 2 berritasunekin dator. Sakea 4-4 eta erdira atzeratuko da eta material aukeraketa partidaren egun berean egingo da. Ekainean eman zen sakearen berri, Bizkaia torneoa jokoan zegoenean eta harridura hartu zuten zenbait pilotarik. Orain ere pareko mintzatu dira. Aitor Elordi. Eurek hartuteko erabakix eta guri hori onartzi bestik etxako batzen, saki arma importantzetat deuket, lautik atera, lauterditik atera egizan pixkat bai afekteko kostela, baina Txapelketa ostiral honetan bertan hasiko da, final 8renetako 2 partidekin, lehenengoa Zaian jokatuko dute, Ezkurdiak eta Elordik, eta bigarrena Artolak eta Bakaikoak Alegian. Kanporaketa hau osatuko dute Dariok eta Zabalak, larunbatean Sorian, eta Larrazabalek eta Zubizarreta 3. igandean Eibarren. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideokin ez badu nabarmentzeko jazorarik? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdakao inguruan Pegi. Seguraldiari dagokionez, esango dugu lainoak dauzkagula gaurkoan nagusiki Euskal Herri osoan zehar, temperaturak, atzoka baino apur bat freskoagoak, une honetan Gasteizen 9 gradu dauzkagu, 12 gradu Bilbon, eta baita Maulen ere, gainontzeko hiriburu guztietan, Donostia, Iruña, Donibane, Garazi eta Baionan, 13 gradu eguraldiaren ondin norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Egonkortzeko joeratxoa hartuko du eguraldiak astearte honetan. Goizean oraindik hodei dezenteak hartuko da zeruan, bereziki Kantauriar isurialdean eta Araba eta Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan. Gainera, hodei hauek, hemenka kostaldean eta bereziki Kantauriar isurialdean euri pixka bat ere utziko dute, oso gutxi hala ere, orokorran litro eskaren bat edo beste soilik pilatuko da. Ego isurialdean ateri egongo da eta lurraldearen hegoaldean gainera hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Eguerditik aurrera, ostarteak irikitzen joango dira lurralde osoan, denean ateri egongo da eta ostarte politak irikiko dira, naiz eta mendi inguruetan oraindik hodei batzuk geratuko diren, gau partean berriz ere hori bai, Kantauriar isurialdean hodeiek lekua irabaziko dute. Goiz partean haizea aldakorantzean ibiliko zaigu eta ahul arratsaldean iparraldera egin eta bizitu egingo da eta bolada zakar batzuk utziko ditu lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak antzeko kokatuko dira edo litekena da ego isurialdean zertxoet behera egitea ere, 8 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz, igo egingo dira ego isurian, Kantauriar isurialdean antzeko mantenduko dira. Kantauriar isurialdean bertan, 18 eta 20 gradu bitartean errendituko dira.
eta Hego-Isurian 19 eta 24 gradu bitartean, temperatura freskonak Kantauriar isurialdearen barnealdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Herriberan. Para estar tranquilo. Ezeren alde, baina zure kontra, todo se parte, pero no me importa. Ezeren alde, baina zure kontra, todo se parte, pero no me importa. Ezeren alde, eta danon kontra. Ezeren alde, eta zure kontra. Etxean berrikuntzak egin behar dituzu? Behar duzun guztia daukagu. Sukaldeak, bainugelak, zeramika, armairuak, leihoak, zoruak, ateak, denedarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena eta aholkularitarik onena mota guztietako etxeetan espezialistak direnen eskutik. Bai, Alkainen! Lider Nando nauzue eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut Naiz Irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, Naiz Irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Nire Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskarrik asko. Josuna Erakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz Irratia. Batzuetan, egun bakar batean, bizitza oso bat igarotzen da. Informazioaren ariaren iluntzeko edizioan, egun amaitu aurretik jakin beharrekoak jasotzen ditugu. Astelehenetik ostiralera iluntzeko 8etan, informazioaren ariaren 3. edizioa. Naiz Irratia. Naiz Irratia. Zazpi dira bekatu kapitalak. Zazpi Euskal Lurraldeak. Zazpi bigarren kafearen aurkezleak. Zazpi munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du zazpiak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure zazpigarren denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera Naiz Irratian, bigarren kafea. Naiz Irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola barkatu. Ondo nizuela Iker. Hasi zara? Aspaldi ez nuela esaldi hori entzuten. Pertsona ona naiz.
Endabiziko kantu honetan, ez, haulen kontrol honetan, bueno, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Facerra. Facerra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Bera gustatzen zait, hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta facerraren arteko desberdintasuna? Nik facerra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoa dire, baina, bai, ez dakit zehazki zein den. Bai, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena. Ordunen ere, jotze duna, tarteka. Tartezka, ordunen jot, bai, monok ezin duenean Xabin etortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baina nik. Bestela YouTubeen, Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Txajonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko. Orduan, bueno, jarri lerro pare bat eta listo. Medioak. Ez da... Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut Euskarako... Gauza bat aitortu behar. Oso ona. Gauza bat aitortu behar. Karo, Bizkaian izan nintzen bizitzen eta orduan horrekara. Gauza bat aitortuko ez dut. Iaz, Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta... Gazteako? Gazteleakoa. Gaztelerako. Gazteako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oaingoz, euskarakoa lortu arte, puto español de mierda. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Goizeko behatziak laurden gutxi heldu zaigu, analisi mailaren tenorea eta goiz honetan, gurekin daukagu Iñaki Soto Garagunkariko zuzendaria, egunon? Egunon. Bueno, pixkate espero gabea, baina gaurkoan nahi beste denbora izango duzu hitz egiteko. Bueno, tertulia baino monologo dituko diogu bakarrizketak. Formatu berriak, I+D. Orain innovatzea, ez, modan dagoena, eta berrikuntza, eta bueno, saiatuko gara honena emango deu beti bezala. Hori da, noski baietz. Eta bezarkada bat, Ainhoa eta Magoiari, ezin izan dira etorri, baina bueno. Noski, beraien zain gaude. Hori da. Eta alaiztar dauzkagun gurekin. Esango dugu, Euskal Gehiengo Sindikalak lehen pausua eman duela, Confebaskek Euskal Autonomia Erkidegorako lanbiderteko gutxieneko soldata propio negoziatzeko, elala besteila SSK Etxalde eta 3 sindikatuak lan harremanen kontseiluan izan dira, Confebaskekin kontziliazio eskaera balduzatu eta negoziatzen hasteko. Exekutiboak eskaera baztertu du eta esan du soluzioa ezin daitekeela epaitegiak izan. Euskal Gehiengo Sindikala osatzen duten 6 sindikatu hauetako ordezkariek urrats bat gehiago eman dute Confebaski gutxieneko soldataren negoziazioan parte ardezala behartzeko. Haien ustez, pobreziari aurre egiteko, prekarietatea mugatzeko, aberastasuna modu bidezkoagoan banatzeko, eta soldata arrakalak murrizteko funtsezko tresna da gutxieneko soldata, eta gaur-gaurkoz Euskal Autonomia Erkidegoko erakunde eta eragile ekonomikoek ikotzeko ahalmena eta ardura dute. Ainize Munioz Guren, Lab Sindikatuko idazkaritza juridikoko arduraduna. Horrela, gaur deialdi bikoitza egin dugu, alde batetik patronalari nahi diogu dagokion ardurarekin jokatu bezala, ez heldu dira mai negoziatzaileera, eta uste dugu batu ditugun 140.000 sinadurek hori horrela eskatzen dutela eta galdatzen dutela patronalari. Eta aldi berean Eusko Jaurlaritzari ere dei egiten diogu bitartekaritza lana egin dezan eta gatazka honetan. Uste dugu Jaurlaritzak esfortzu handiagoa egin behar duela, patronala eser dadin eta mai negoziatzaile hau eratu dadin. Sindikatuak gogora ekarri dute gutxieneko soldataren negoziazioan parte hartzera deituz dituztenean Confebask berehala altxatu zela maitik. Era berean iruditzen zaie lakua ere nolabait lerratu dela patronalarekin bitartekari izateari uko egin ziolako. Gaineratzen dute Jaurlaritzaren jarrera beti izan dela elkarrizketaren eta negoziazioaren alde egitea lanbidarteko gutxieneko soldataren eta lan merkatuan eragin positiboa izan dezaketen akordioak lortzeko. Jakin nahi du, ea zer iruditzen zaizun sindikatuek pauso hau eman izana, gaurkoan Garagunkarian ere editoriala, honi buruz mintzo da eta aipatzen da ere, lehenago ala berandu hau ere etorriko direla, negoziaketa horiek. Bai, etorri beharko dute eta nik uste dute sindikatoen aldetik inteligentea dela, ez?
ez egotea zain eta egitea saiakera bat, demostratzeko. Lehenik eta behin, badauka efekto simboliko batez, eta ikusten da zeinek daukan borondatea horretarako, eta CAE aldeak ez du horretan indarrik egin nahi, alegia patronalari ezaio proposamen hau gustatzen, bestea merkeago ateatzen zaiolako, eta nire ustez badaukalako orokorrean, ari naiz. Patronala hemen osoan hitza da, baina patronala handia, edo behintzat patronalaren ordezkari diren egitura horiek argi dute oraingo posizioa merkeagoa dela, ez daukate ardura komunitariorik, eta hori oso kezkagarria da. Hemen existitu egiten delako, enpresa txikitan, tailerretan, pymetan, ardura hori daukan jende asko, kapitala jartzen duna, baina horrekin batera ardura kolektibo komunitario bat mantentzen duena territorioaren lurraldearekin, herriekin, eta nire ustez hori ere aipatu egin behar da, eta zentzu horretan iruditzen zait, Confebaskek adibidez ez duela hori sekula ordezkatzen, eta penagarria da. Mugimendu hauek hori erakusten dute, eta zentzu horretan badaukate, argitasuna ematen dute, eta bestalde batetik ere, markatzen dituzte epeak aurrera doaz, eta horrekin batera administrazioak ere zerbait esan behar du. Nik uste dut oso nabarmena dela, soldata minimoak eduki behar duela harreman bat bizi mailarekin eta prezioekin, eta zentzu horretan eskaera hori oso logikoa, oso oinarrizkoa, iruditzen zait oso unanimea, alegia jendartean ez dago horren inguruko eztabaidarik, eta iruditzen zait zentzu horretan urratxau beste badela eta ondo positiboa dela. Bakimen honetaz gehiago jakiteko gurekin dugu Pello Igeregi, Ela Sindikatuko negoziazio kolektiboaren arduraduna, egunon? Egunon. Deigarria da, ekimena aldarrikatu duzuelako patronala legez behartua dagoela negoziatzera, azalduko zeniguke, hau zertan oinarritzen den? Bai, noski, langileen estatutua hain bi urte aldatu zenean, hemengo hitzarmen kolektiboek lehentasuna izan zaten estatuko hitzarmenekiko, horrek ekarri zuen, bi aldek, bai sindikatok eta bai patronalak, hemen hitzarmen bat negoziatzerakoan, negoziatzeko obligazioa genuela, esertzeko obligazioa dugula. Eta horrek hitzarmen kolektiboi buruz, hitzarmen kolektiboekin lodutago, baina baita lanbide arteko akordioekin. Hori lanbide arteko akordio bat, azken finean negoziazio kolektibo, hitzarmen kolektiboa besterik ez baita. Eta patronalak kasu honetan Confebaskek uko egin dio langileen estatutoak ezarritako obligazio horri. Hemen patronal oso espainol bat daukagulako langileen esplotazioan gain negozio egin nahi duena. Horra, zuzen, orain arteko negoziaketetan, patronalak uko egin dio parte hartzeari, lan harremanen kontseiluan egin den eskaerarekin, zer gertatzen da? Zein da prozesu horren? Hirugarren saiakera izango da, patronalarekin ezertzeko, lehen saiakera batean uko egin zion zuzenean negoziatzeari, bigarrenean ezeri ere ezan egin labek eta guk 1.500 euroko proposamenera bat posibilista egin genuenean, eta oraingo honetan kontziliazio saiakera bat egingo du hemendik bizpahiru astetara, eta kontziliazio saiakera horretara etortzen ez bada, edo kontziliazio horretan negoziazio bat irekiatzeari uko egingo balio, epaitegitara jo beharko dugu, eta auzitegi nagusiak erabaki beharko du, ea Confebaskek guk uste bezala negoziatzeko obligazio duen edo ez. Eta demagun epailek erabakitzen badin badute mutur horretaraino heldu astean Confebaskek derrigorrez ezinbestean negoziatu behar duela, ez dakit hor egoera bitxia egongo da, ze akaso mailan eseri bai, baina eskaini dezakete 0,0 bat sentimo bera ere? Baina hori da gure egunerokoa negoziazio kolektiboan, hitzarmenak negoziatzen dituguna, hortik aurrera guk 140.000 euro jaso ditugu, argi erakusteko, hemen herri borondate bat badagoela, gutxieneko soldata bat egon dadin, Espainiako gutxieneko soldatarekin Euskal Herrian ez dagolako modu duinean bizitzerik, eta Confebaskek horrelako proposamen bat egingo baligu, mobilizazioen bitartez beste puntu batera eran barko dugu, edo zein hitzarmenen negoziaketan egiten dugun bezala.
Horre, Lakuako enplegu eta ekonomia sailak esan du ezin dezakela negoziatu eta soluzioa ezin daitekela ere epaitegiak izan. Zer diozu honen aurrean? Bueno, Eusko Jaurlaritzak ez du inoiz huts egiten, barka ironia, baina orain arte, behin eta berriro esan du lanbide arteko akordioa beharrezkoa dela. Bada, lanbide arteko akordio bat negoziatzeko urrats bat eman dugu, eta uko egin dio horretan laguntzari. Enplegu sailak ere, uko egin dio orain arte, guk aurkeztutako herri ekimen legegilea aurrera eramateari, eta Eusko Legebiltzarrean eskuduntza eskatzeari. Gutxieneko soldatari buruzko aldarrikapena mahai gaineratzen du, badakielako herri honetan erabat eratua dagoen aldarrikapen badela, baina ondoren Confebaski aurre egin behar dionean ez du inongo urrats praktikorik ematen. Badaguk aukera hori eman diogu, eta espero dezagun hemendik bizpahiru asteetara ezandako kontziliazio saiaketa horretara etorri dadila, eta lagundu diezagula benetan patronalari aurre egiten. Eta hor, hain zuzen, aldarrikapen honek ere badu lotura, herri ekimen legegilearekin, 128.000 sinatzailerekin. Horre, noski, bada hor ere presioa sartzeko beste baliabide bat, baina ikusita zer gertatu den Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduarekin zer espero duzue? Iruditzen zaigu, gure herri ekimen legea teknikoki eraso ezina dela. Eusko Jaurlaritzak ez du aitzakirik teknikoki esateko ezin dela eztabaidatu. Eusko Legebiltzarrak berak aztertu zuen juridikoki eta oniritzi guztia eman zion. Da hortik aurrera gure aurreikuspena da tramitera pasatuko da. Alderdi ezberdinekin egon garenean ere gure irudipena da ez dela arazorik egongo gure ekimena izapidetzeko. Eta espero dezagun eztabaida baten ondoren ekimena Madrira heltzea eta langileen estatutua aldatzeko proposamen erreal bat egotea. Eta lakorik egongo ez balitz, balen esan bezala, Confebaski aurre egingo diogun bezala, Eusko Legebiltzarrari ere aurre egin barko genioke mobilizazioen bitartez. Elkarrizketa hoietan, EAJak eta PNVek zer esan dute? EAJak eta PSek barkatu. Bai, ikuspuntu ezberdinak dauzkate, EAJak ez digu argi esan zein izango dan bere jarrera, baina iruditzen zaigu ez duela eskorik emango, eta PSren kasuan bere hurbilketa bestelakoa da. Ez dute Espainiako gutxieneko soldata aldatu nahi, baina era berean esaten diguten lanbide arteko akordio bat sinatu behar dugula, bere jarrera argitu beharko dute, zebi gauzak era berean ezinezkoak dira, hemen pairatzen dugun patronala aurrean edukita. Patronal honek aitzaki gabe utziko ditu PSeko kideak, eta lanbide arteko akordioa ezinezko bilakatzen baldin bada, bereik ikusi beharko dute, hemengo langileek bestelako gutxieneko soldata bat merezi duten, ala ez. Guzti hauekin gelditzen gara, mila esker gurean izategatik Pello Iereri. Esker zuei. Iñaki, ezagit, zuk zer diozu herri ekimen legegileari dagokionez, hor ere, pentsiodunek ere beraiek aldarrikatzen zuten, beraien ekimena zula ezina zela, legebiltzarreko talde juridikoaren onespena bazuelako, bestela ezin izango zelako egin, baina, hemen ere egoera ezberdina gerta daiteke, aldaketak etor daitezke, zentzu honetan? Nik ulertzen dut azaldu dizkiatelako desberdintasun prozedimentalak nola daitezateko. Eta iruditzen zait zentzu horretan, bai, egia da sindikatuena nola baitere prozedimentalki aitzaki gabea dela, ez dauka, baina iruditzen zait ere nahaztuko ginatekela baldin eta pentsatzen baldin badegu pentsiodunen proposamena ez eztabaidatzeko arrazoiak hain zuzen ere prozedimentala direnik edo lotuta daudenik formulazioari edo egon daitezken akatxe tekniko juridikoei inondik inora ez. Eta zentzu horretan egia da interes desberdin bat egon daitekela honetan. Naiz eta biak izan politika sozialak eta biak euki izaera ekonomiko bat, oso desberdinak dira politika publikoen ikuspuntutik. Iruditzen zait, esango nuke, politikoki erretretena dago gehiago lotuta, interesa egon daiteke gehiago lotuta segmento horretan
dia gehien bozkatzen dutenak, politizatuenak daudena maila batean, eta oso arraroa egin zait honela atzera botatzea, bakarrik termino politikoetan, alegia. Hoien artean egongo dira PSE eta EAJaren bozkatzaile asko, eta hoiek ez dute ulertuko zergatik ez den eztabaidatu. Eta iruditzen zait ez dutela ondo neurtu politikoki. Baina egia da, ekonomikoki konpensatorioa den politika bat dela. Eta zentzurretan ez dioz eragiten dio konsumoari, baina bestea ordea oso politika ekonomikoko ardatz bat da. Soldata minimoaren garapen hori horrek eragin handia dauka ehun sozioekonomikoan. Eragiten die enpresei, eragiten dio konsumoari, eragiten dio haziendei. Orduan, iruditzen zaiz zentzu horretan logika bat dauka gobernuarentzat hau interesgarriagoa izatea. Orain, eztabaidatuko duten edo ez dakit oraindik. Sindikatuak oso ziur daukate ez dutela ezetz esango, eta nik ez daukatain argi. Eztabaidatzen baldin badute ere, hor planteatu Pello Igeregik planteatu dituen posizio hoietan ere ikusten da desberdintasun horiek nondi joan daitezken eta nola egituratu daitezken. Eta berriro ere, topatuko gera, etengabe gauden eskema berdinekin. Eta da, alde batetik daukagu EAJ bat, EH Bildurekin akordioak ez egiteagatik PSeren menpeko bihurtu dena eta bere betoak onartzen dituenak. Eta zentzorretan gainera moldatzen ditu bere politikak estatuaren influentzia horren arabera, oso modu nere ustez arriskutsuan eperdira. Naiz eta orain potere guztia eman dion, baldintzak eman dizkion eta bar. Eta PSeren aldetik kasu honetan arazo handi bat izango du alde batetik sindikatuekin, bere sindikatuak ere hor egongo dielako, komisiones eta OGTek ere honen alde egingo dutelako, iruditzen zait, ikusiko da, gero hor sindikatu horietan ere agintea ez dago hemen, ere ustez Madridek asko agintzen du, eta zentzorretan ikusiko dugu segertatzenen. Baina, orduan ikusiko da, ze puntutara inodan gezurtia, askotan PSek erabiltzen duen argudioa hemen jendeari interesatzen zaiona da jatekoa eta ongizate soziala. Hemen daukate subiranotasuna eta ongizate soziala lotzen dituen gai bat, eta ez dira kapaz honetan beraien interesak Euskal Herritarren interesak defendatzeko. Goizeko 9:00 heldu gara, azken ordukoen berri eman beharra dugu, eta horien artean albiste esanguratsua daukagu, zehazki Donald Trumpek Gazarentzat aurkeztutako bake planari argi berdea eman diola Benjamin Netanyahuk, mehatxua orain Hamasi zuzendu dio Etxe Zuriak plana onartzen ez badu, Israeli argi berdea emango baitio mugimendu islamista erabasuntzitzeko. Sueten planak Israeldar eta Palestinarren arteko preso trukeak aurreikusten ditu, baita Israelgo tropak fraseka erretiratzeko ere, baina zalantza asko ere pizten ditu eraberean Palestinarrak kanpo potentzien menpe utziko dituelako. Dagoeneko eskuratu ditugu nazioarteko erreakzio ezberdinak Trumpek Gazarantz proposatu duen plan horretarako, eta dirudienez nazioarteko komunitateak balekoa ematen ari da. Salva Badiola, egunon. Egunon, Pei, eta egunon entzuleok. Hamasen errendizio eta bi estatuen konponbiderako bidera aurre ikusten omen du planak, eta Palestinako aginte nazionalak eta hainbat herrialde arabiarrek, tartean Egiptok eta Katarrek begionez ikusi dute. Europan Espainiak, Frantziak, Italiak eta Erresuma Batuak ere gatazka desblokeatzeko aukera gisa hartu dute ekimena. Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak, baituak berehala askatzeko eskatu dio Hamasi, eta bake iraunkorra eraikitzeko eztabaida sakona defendatu du. Giorgia Meloni Italiako lehen ministroaren ustez, Trumpen proposamena inflexio puntua izan liteke, eta Italiak Washingtonen eta Europako kideen aleginak babestuko dituela azpimarratu du. Luis Montenegro, Portugalgo lehen ministroak txalotu egin du ekimena, Portugalek beti defendatu dituen printzipioak gauzatzen dituelako, eta bestalde Dick Schoof Herberetako lehen ministroak espero du plan hori urrats serioa izatea bi estatuen konponbiderako bidean. Adirazpenok goizaldean ekin dituzte denek sare sozialetatik. Firstly, yesterday I received a message from the team from Medical Aid for Palestinians who are on the ground in Gaza who are deeply, desperately worried. Eta bestalde Tony Blair Erresuma Batuko lehen ministroiak bake plana ausarta eta inteligentea dela esan du.
eta egunaren nondik norakoak ezagutzeko ere gurekin da Aritz Santa Maria, egunon. Egunon, bai, politika kontuekin hasiko gara gaurkoan pegi izan ere Lakuako gobernuak sailburuen batzarra eginen du eta ondotik Mikel Torres bigarren lehendakariordeak eta ekonomia lana eta enpleuko sailburuak azalpenak emango ditu. Amaitan Mikel Jauregiren txanda izango da industria sailburuarena hain zuzen ere zeinak 2030 arkatu industria plana aurkeztuko duen. Gipuzkoan politika orokorreko plenoa ginen dute. Aste honetan hitzartzeak izanen dira eta gaur 8 ebazpenak bozkatuko dira. Bestalde Donostiako udalak aurrekontu proiektua aurkeztuko du. Eta Nafarroan Amparo Lopezek kontselairiak UPNren galderak erantzungo ditu suhiltzaileen lan baldintzen inguruan. Palestinako genozidoa izpide Trumpek eta Netanyahu sinatutako bake akordioaren balorazioa ginen du Hamasek. Gurean jalak agerraldia ginen du Iruñean eta Euskal Herriko Unibertsitateak Palestinari buruz prestatu duen hitzaldi zikloa aurkeztuko du. Nazioartean jarraituz, Junkerasek bere burua RC-ko hautagai gisa aurkeztuko du hurrengo hauteskundeetarako. Kulturari dagokionean silabaren aurkezpena egin dute goizeko 11etan Uztaritzen Mariarena etxean hain zuzen ere. Ibon Martinen aurpegien laburra eleberreren aurkezpena 10:00 Donostiako Elkarren eta aipatuko dugu Euskal Herriko musika sektoraren topagune profesionala egingo dutela Tabakaleran eta Iker Gurrutxaga eta Iraia Kamara lankidek bertatik eginen dutela musikariaren programa berezia eguerdiko 12:00 arratsaldeko ordu 2 bitarte. Azkenik, kiroletan Baskoniak gaur gauean jokatuko du Euroligako lehen partidua Olimpiakosen aurka Gasteizen 8:30. Hauekin gelditzen gara. Eskerrik asko Aritz. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan badago konturik nabarmentzeko, Zaloa? Ohiko autopilaketak ditugu Pegi, Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdakao inguruan. Eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Egonkortzeko joeratxoa hartuko du eguraldiak astearte honetan. Goizean oraindik hodei dezenteak hartuko da zeruan, bereziki Kantauria isurialdean eta Araba eta Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan. Gainera, hodei hauek, hemenka kostaldean eta bereziki Kantauria isurialdean euri pixka bat ere utziko dute, oso gutxi hala ere, orokorran litroskaren bat edo beste soilik pilatuko da. Ego isurialdean ateri egongo da eta lurraldaren hegoaldean gainera hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Eguerditik aurrera ostarteak irikitzen joango dira lurralde osoan, denean ateri egongo da eta ostarte politak irikiko dira, naiz eta mendi inguruetan oraindik hodei batzuk geratuko diren. Gau partean berriz ere hori bai, Kantauria isurialdean hodeiek lekua irabaziko dute. Goiz partean haizea aldakorantzean ibiliko zaigu eta ahul arratsaldean iparraldera egin eta bizitu egingo da eta bolada zakar batzuk utziko ditu lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak antzeko kokatuko dira edo litekena da ego isurialdean zertxoet behera egitea ere, 8 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak aldiz, igo egingo dira ego isurian, Kantauria isurialdean antzeko mantenduko dira. Kantauria isurialdean bertan 18 eta 20 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurian 19 eta 24 gradu bitartean, temperatura freskonak Kantauria isurialdearen barnealdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Herriberan. Informazioaren aria. Urriaren 5 kilometroen jaixa Elgoibarren. Bazatoz? Elkarrekin salto euskarara! Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:06 dagoeneko aurreratu ditugu Donald Trumpek Gazarentzat aurkeztutako bake planak zer nolako erreakzioak eragin ditun, mainon gogora ekarriko dugu plan honen nondik norakoak, izan ere orain mehatxua orain Hamasi zuzendu dio etxe zuriak plana onartzen ez baldin badu, Israeli argi berde emango diolako mugimendu islamista erabasuntzitzeko zueten planak, Israeldar eta Palestinarren arteko preso trukeak aurre ikusten ditu, baita Israelgo tropak faseka erretiratzeare, baina zalantzazko pizten ditu era berean Palestinarrak kanpo potentzien menpe utziko lituzkelako.
Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroarekin izandako bileraren ostean aurkeztu du Gaza bake prozesu bat abiatzeko plana. Ongi eszenifikatutako agerraldi batean Trumpek bakegile bezala aurkeztu du modu maitakorrean bibi deitu duen Netanyahu. Bi liderrak omen daude konprometituta orain bakearekin eta hemendik aurrera gerta daitekenaren guztiaren ardura Hamasen gain utzi dute. And if Hamas rejects the deal, which is always possible, they're the only one left. Everyone else has accepted it. But I have a feeling that we're going to have a positive answer. But if not, as you know, Bibi, you'd have our full backing to do what you would have to do. But if Hamas rejects your plan, Mr. President, or if they supposedly accept it and then basically do everything to counter it, then Israel will finish the job. Zentzu honetan argiki mintzatu dira, mugimendu islamistak Trumpen planari muzin egiten badio, Hamas erabat suntsitzeko baimena emango lioke Israelko armadari alekia, zerrendak jasaten duen genozidioa areagotuko litzatekela. Albisteak baikortasuna piztu badu ere, zalantza asko ere pizten ditu Palestina aginte kolonial berri baten menpe gelditzeko arriskua handia litzatekelako. 20 puntuz osatzen den planaren arabera, Gaza terrorismorik gabeko eremua izango da, eta ez da Israelentzat mehatxu bat izango. Baieztapen horrek interpretazio zabal baterako bidea ematen du, Netanyahuk nahi bezala hautsi ahal izan dezan mehatxu bat identifikatzen badu. Beraelako sueten bat eta Israelgo soldaduek faseka atzera egitea jasotzen da, Hamasek eta Jihad Islamikoak berriz 72 ordutan preso guztiak askatzera behartzen ditu, bizirik zein hilda. Ordurako soilik Israelgo soldaduen eren bat legoke zerrendatik kanpo. Israelek bizi arteko kartzela zigorra duten 250 preso palestinar eta urriaren 7 ostean atxilotutako 1.700 gazatar askatuko lituzkete. Hamasi dagokionez modu baketsuan elkarrekin bizitzeko gonbitea egin zaio, bakearekiko konpromisoa agertzen duten militanteentzako amnistia aurre ikusten du planak. Baina mugimendu islamistak bere burua armagabetu beharko luke eta Palestinako aginte politikoari betirako uko egin. Hamas soilik ez, Trumpek Gazako gobernutik kanpo utzi nahi ditu palestinar fakzio guztiak eta agintea teknokrata palestinarrez osatutako administrazio bati utzi. Hori bai, nazioarteko koalizio baten koordinaziopean jardungo lukete. Inguruko herrialde arabiarren alitzateke ordea palestinarrek burutuko luketen edozein erasoen arduradun. Hasiera batean Trump bera buru duen eta Tony Blair, Britania handiko lehen ministro ohiak parte hartuko lukeen bakearen batzorde batek edukiko luke agintea eta ondoren Palestinako gobernu bati eskualdatzea aurre ikusten du, zehaztu gabe administrazio hori egungo Palestinako agintaritza nazionalak gidatuko lukeen. Bueno, Iñaki, eskatu beharra dizut, balorazio bat plan honi buruz, aipatuko dugu baita ere Tony Blair segituan, baina pixkate baliagarria izango da, oso jomugan gelditzen da Hamas, handikien arteko plan bat da, zuk zer diozu? Ez naiz kapaz baiestapen borobilak botatzeko. Ez naiz kapaz. Asteburuan jakin genuen honen berri eta ikusten dut orokorrean honetara dedikatzen den jendearen artean badagola, eszeptizismo puntu bat. Iruditzen zaie 21 puntuko plan horretan gauza asko ez daudela bat ere argi. Esango nuke teknikoki ez. Hemen ikasi genuen bakea ez dela soilik balio bat edo are eta egoera bat, bakea teknika bat ere bada nazioarte mailan eta teknikoki proposamen honek gauza gehiegi uzten ditu bidean. Adibidez, bat aipatzeagatik, epeak bakarrik zehazten ditu oso gauza zehatzetan, ez? Baituen kontuetan eta baina ez da egingarriak diren ere baldintza hoietan. Eta iruditzen zait, esan daiteke plan bat beharrezkoa zela,
oraingo egoerak eduki behar zuela nolabaiteko geldialdi bat, eta zentzu horretan hori importantea da. Esan behar da, une honetan, hau gertatzearen arrazoi nagusia agian ez dela Palestinako genozidioa, baizik eta eskualdearen indar orekak, eta zehatzago iruditzen zait, atzo jakin genuenetik askoz esanguratsuagoa dela Katarri Netanyahu egin dion adierazpen hori barkamen eskaerarena beste guztia baino, alegia termino diplomatikoetan eta politikoetan ere atzo jakin genuenetik gauzarik harrigarriena edo ezoikoena eta zentzu batean ere nahi badegu, esan historikoa da Netanyahu barkamenak eskatu zizkion Trump lekuko zela dei baten bidez Katarreko buruzagiari esaten Hamasereko negoziatzaileen kontra egin zuen erasoa bidegabea izan zela. Harrigarria da, gertatu zenean oroitzen baldin bagara, Israelek esan zuen bere kargu hartzen zuela erabat, eta berak bakarrik hartu zuela erabaki hori, baina egia da, jakin dugula estatu batuei informatu ziola. Eta zentzu horretan iruditzen zait, hor dagola beste gakoetako bat, eta da, bakea teknika bat baldin bada, teknika hori dago lotuta egonkortasunari. Eta egonkortasunaren bila iruditzen zait muga asko hautsi egin direla, eta orduan plan honek ekartzen du beste aukera bat. Kezka daukate izaera kolonial horrekin, eta Tony Blair zentzu horretan ez zait pertsonarik egokiena iruditzen mandatari edo tekniko burokrata geopolitiko gisa batez ere Irakeko gerran daukan arduragatik, iruditzen zaite horrek ere arabiar munduan eragin bat izango duela eta ez dela bereziki zuzena izango, baina esan bezala teknika bat baldin bada teknikoek egiten dute, eta egia da Britainia Handiak badaukala ardura historiko bat gatazka honetan, eta logika bat badula beraiek parte hartzea eskema horretan orain, berriro diot. Hori ikusi behar da nola gauzatu egiten den. Ikusi behar da Hamasen erantzuna zein dan, hor esaten direnak ez daudelako bat ere argi, kezkatu egiten nau puntuetan asaltzen da Gazaren anexioa ez dela emango, baina ez da hitz egiten Palestinaren beste lurraldeetaz, eta kezkatuta nago azkeneko urte hauetan, ikusi dugulako genozidio bat zuzenean eta Gazakoa dalako izugarria, benetan izugarria edonondik begiratuta, baina Palestinako beste lurraldeetan gertatu denari atentzio ez diogu behar besteko atentzio hori jarri, eta hor gertatu den okupazioarekin, apartheidarekin eta bar oso kezkagarria da orduan. Hemen gertatzen ematen den banaketa horrek kezkatu egiten nau. Gero baitare, noski, akaso plan honek egonkortasun bat edo ekartzen baldin badu, horre bereziki garrantzitsua ere izango dena da, agerian geldituko direla orain artean, horre bala artean burutu diren sarraski horiek gehiago. Ez dakit planak zerbait aipatzen ote duen nazioarteko kazetarien presentzia, zala hau guztiz kontrolpean eramana izango du Israelek segurazki? Ikusi behar da, Netanyahu honi baietz esateko arrazoiak zeintzuk diren. Eta nire ustez behartuta sartzen da honetara. Ikusi behar da ze gertatzen den koalizioarekin, ikusi behar da ze gertatzen den bere paiketekin, eta baita hauteskunden hipotesiarekin. Orain badago foko bat interesgarriagoa dena nire ustez, eta da Israelen barne politika hortan zer gertatzen den. Nire ustez oso behartuta sartu dalako horretara. Horrekin batera daukagu nazioarteko gobernantzan, nazio batuen erakundean ze gertatzen den ere, eta hori iruditzen zait begiratu behar zaiola Brasil eta Hego Afrikaren indar horri, eta batez ere auzitegiei begira egiten duten jokabide horri, arrisku handia dago bake prozesuetan impunidadea parte batean ere bermatzeko, eta hori ere
vigilatu egin beharko da. Eta zaiena da Palestinarren egoera, ez da bakarrik humanitarioki esan dezakegun guztia. Baina Palestinarren resistentziarena entzat momentua oso kritikoa da. Nik uste dut politikoki eta bere herriari begira behar dutelako haize pizka bat irabazi, behar dute ere, eta zentzu horretan uste dut Katarren bere posizio ordezkatuta dagoela, iruditzen zaite ezin dela pentsatu 21 puntu hauetan beren eraginik izan ez denik, egon da, baina tartean interlokutoreak kendu dizkiete. Beraien batasuna ez da inondik inora agertu da, nazioarte mailan proiektatu da batasun bezala, baina gero barne mailan ez da hori gauzatu. Eta ikusi behar da ere, adibidez preso, kanpotik ikusita, eta ez jakintasun maila handi batekin, baina liderrak behar dira. Honelako prozesu tekniko bat ere aurrera eramateko behar dira liderrak, eta Janile akatu zuten Teheranen. Erresistentzia armatuaren buruak bata bestearen atzetik garbitu dituzte hortan. Orduan, kartzeletan barguti dago, eta barguti da kanpotik ikusita nola baitere gure imaginarioan bake prozesu batean edo askapen prozesu batean honelako irudi bat. Ez dakit orain, ia 30 urte eta gero, Palestinarrentzat ere honela den, ez dakit zegoeratan dagoen, hango gartzelaren egoera izugarria da, ikusi ditugun azken irudiak dira ministroarekin izan zuen konfrontazio hortan, orduan. Hori ikusi behar da nola berregituratu egiten den mugimendu palestinarra, eta gero ere palestinarrek nola ikusi egiten duten hori. Hori da orain zaiena, orduan. Esan ditudan gauza horiek guztiek balio dute, baldin eta palestinarrentzat zentzuren bat baldin badauka. Bestela, hitzak dira. Gero baitare, puntu honera heldu bitartean, Donald Trumpek ere asko auspatu zuen ideia izan zen, horre Gazaren berrera ikuntza horretan, Palm Springs bat egongo zela, Israelgo finantza ministroak ere esan zuen, sekulako negozio inmobiliaria egongo zela, zakit plan honen baitan jasua dago hori ere, edo apalduago dator orain. Ez badago parte bat rekonstrukzioarena, baina dago garapen immobiliarioari lotuta, baizik eta gudatan nola baitere puntu hori sartu egiten delako, ez? Kezkatu egin nau, esan dut, ez? Teknikoki ondo garatu ez egote, plan hau izatea, eta ez dakit zergatik den hori. Ez dakit dan baldintzatuta dagolako Trumpen administrazioagatik eta beren administrazio honetan izendatu dituzten buruak ez diote erantzuten tradizio diplomatiko horiei. Ikusten ari gara Ukrainian ere Lavroven kasuan ez, nola bataia diplomatiko horretan Lavrovek beste oinarri batzuk dauzka. Eta ez daukate zer ikusirik Rubio eta honelako jendiajearekin. Egia da administrazio horretan egon behar du, honetara dedikatu den jendea. Eta horretan aipatzen da, berrera ikuntza, eta horrere egongo da negozioaren parte bat. Baina negozioa lehen hori irudikatu egiten da, zen oso modu txabakano batean irudi horiekin, adimen artifizialarekin egindako irudi horiekin. Nik uste dut honetan askoz teknikoagoa dela eta dagoela lotuta gudaren konponbidearen eskema horri. Ikusi beharko dugu nolako jarraipena eta nolako aplikazio izango den bereziki plan honek ondorengo egun eta asteetan. Goizeko 9:20 dira, Euskal Herriko bestelako kontuetaz mintzo bergera goiz honetan, alternatibak 2028 urtea bitarte alderdia zuzenduko duen koordinadora nazionala hautatu baitu, ezoiko batzarrean ezkerretik hegemoniak leian jartzeko alternatiben eraikuntza aldarrikatu dute, hainbat hilabetetako lanaren emaitza da, mundua murgiltzeko laguntza puntuak dokumentua, eta alderdiak eman duen pauso honetaz gehiago jakiteko gurekin da, Maria del Rio, alternatibako koordinadora nazionalaren kidea. Egunon? Badirudi arazo periodistikoren batzuk baditugula.
Orain bai, Maria del Rio, egunon. Egunon. Beno, ez dakit, gaur egun alderdi asko dagoenik, koordinadora baten bitartez zuzentzen direnak, nolakoa da funtzionamendua alternatiban? Bueno, egia esan da nahiko modu asamblearioan funtzionatzen dugu. Eta badugu, gure organo nagusia asamblada da, eta asamblada askotan biltzen da, urtean 3 edo 4 aldiz, eta tartean badugu koordinadora deitzen duguna, dela organo zuzentzailea edo bitartean lantzen duena, eta interesgarria da ere, naiz eta hori, astelenero biltzen garen, edozein militante, naiz eta koordinadorako kidea ez izan, hurbildu daitekela ere, eta bada jendea animatzen dena astero gurekin egotera. Eta orduan hori izan da, justo indela gutxi berritu izan duguna. Baita ere, iragarri duzue, aro berri bat zabaltzen dela, ez dakit honek aldaketaren bat suposatuko du? Bai, esango genuke baietz, momentu honetan gaude une nahiko ilusionantea, zergatik ez esan. Eta hainbat aldaketa egiten ari gara, prozesuaren lehenengo fasera heldu gara une honetan, eta bai, aldatu izan dugu nolabait gure organizazioa, gure egitura nolakoa izan za, baita ere zuzendaritza politikoa den hori, koordinadora, eta oraindik ere beste fase batean sartu behar gara. Hori espero dugu, nolabait udaberrirako edo presegotea. Eta horretan, pentsatu izan dugu, beti alternatibaren ezaugarrietako bat, izan da, izan dugu jende asko oso militantea formakuntzan direkin, eta pentsatzen dugu hori badala unea erreforzatzeko, horretarako bestelako estrategiak bideratzeko, eta hori espazioa sortzeko, erreflexiorako, eztabaidarako, debaterako, eta izango dana pizka bat egunerokotasunetik aldenduta. Eta behar hau ikusten dugu ere, beste gauzen artean, bain dela gutxi izan dalako ere EH Bilduren 3. kongresua, eta alternatibak EH Bilduren hasieratik egon da, iruditzen zaigu beharrezkoa dela, gure karpena egitea eta aliketa gehien bultzatzea, eta kongresu horren aldaketen ondorioz, hori ere bada beste motibo batez gure antolaketa berpentsatzeko eta gero eta erabilgarriagoak izateko bidean aritzeko. Hain zuzen, hor, koordinadoraren bertan, zure arduren baitan daude aliantza politikoak, nolakoak dira, egun EH Bildu eta alternatibaren arteko harremanak, nolakoa da elkarlan hori, zeintzuk dira funtzioak eta egin beharrak? Guke oso pozik gaude, harreman horrekin, hasieratik esan dudan moduan bultzatu izan dugun harremana da, oso naturala da, badakizue gainera gero EH Bilduk hasi ginenean koalizio bat ginen, EH Bildu moduan, eta hor alderdien rola askoz markatuagoa zegoen, bakarrik alderdia ginen, eta zorionez, EH Bilduk ari da gero eta indar propioa izaten, eta gero eta egitura propioagoak izaten, eta EH Bilduren alderdiok garenok, gero eta, rola pizka bat murriztu egin dugu, eta horrekin ados egon gara, noski, eta ikusiko dugu etorkizunean ere horrekin zer gertatzen dan. Baina jarraitzen dugu pentsatzen, alderdiok badugula zer egin garrantzitsu bat, eta bada, EH Bildu dela alderdi anitz bat, federazio bat, eta anistasun hori ere, horren parte ere bagara, eta orduan baditugu gauza asko amankomunan ditugunak, badakigu ere nola kudeatu desadostasunak egon aldirenean, horretan gero eta hobeto gabiltzala, baina baita ere iruditzen zaigu badagoela tokia, eta iruditzen zaigu ez bakarrik tokia dagoenik, baizik eta zerbait positiboa dela, alderdi bakoitza, eta ikusiko dugu etorkizunean beste alderdi edo beste eragilerik sartzen den, bakoitza bere karpena egitea, eta anistasun horretan, eta zabaltasun horretan, jarraitzen sortzea, eta karpenak egiten. Gaur egungo, aipatu duzu, rola murriztu eta horrekin ados egon, gaur egungo politika gintzen ez dakit, ez da ohiko hau?
Bai, behar bada ez arrazoi osoa duzu, baina nik esango nuke egin genuenean lehenengo kongresoan, eta gainera, niri tokatu zitzaidan une horretan nahiko modu aktiboan parte hartzea, eta ikusten genuen, alde batetik, basan bide natural bat, ze hasieran esan dudan moduan koalizio bat ginenean, gogoratzen dut bilerak ziren garai hartan ez, lau alderdien artekoak eta nola egin, baina gero eta gehiago EH Bildu bazituen egitura propioak, gero eta gehiago bazeuden lantaldeak, erreflexiorako taldeak, non han biltzen ginen jendea ez genekien, ez? Bestea ze alderditakoa zan, gero eta gehiago ez egitura bazegoen, eta bazegoen ere bilkideak ez bildura hurbiltzen zen jendea jatorriz alderdi batekoa esena. Orduan, bazan alde batetik mugimendu natural bat, ez zeukala zentzurik horri ukatzea, guk esaten genuen ez, partido movimiento edo indar hori bultzatu behar genuela, eta hori zen bide bat. Eta gero, beste alde batetik, alderdiok ginenek ere, alderdiei pisu gutxiagoak kentzea, suposatzen duena da ere, bilkidei eta asanbladari eta erabakitzeko gune partekatuei espazio gehiago ematea. Eta hori egia esan da betidanik alternatibaren esentzian dago eta guretzat oso pausu naturala izan da. Eta pentsatzen dugu etorkizunean bestelako pausuak etorriko direla, zergatik ez. Hor, EH Bilduren sorreran ere, alternatibaz gain ere, bazeuden, sortu edota Eusko Alkartasuna, bi alderdi hauek badute izaera abertzaleago bat, alternatibak nola daramago? Oso ondogo, hasieratik alternatibak betidanik ez herri honetarako lanean dago, betidanik esan dugu, ez, gure erabakitzeko eskubidea azten dela, gure gorputzetatik esango nuke eta ez dela inon bukatzen, eta guk guztiz ez dugu inolako kontraesanik, ez? Ikusten une honetan eta hartzen ari diren erabakiekin, nola ez? Horre, baita ere, zentzu horretan, identidadea edota izatekoa, edo nongoa zara, edo nongoa sentitzen zara galderari erantzutekoan, horre, ezker mugimendu batzuek, esaten dute munduko hiritarrak direla, ez dakit, falazia bat hau? Bai, iruditzen zaiguna da, hori bai, ez, azkenean beharrezkoa dela herrien arteko, ez, elkartasun hori funtseskoa iruditzen zaigu, badakigua gainera hainbat herriek, ez, bizitzen dituztela zapalkuntza mota berak, ez, kapitalismotik hasita eta zoritzarrez gaur egungo egoera ikusita, ez, ikusten dugu zer gertatzen ari den egoera latzak munduan zehar, eta guk beti elkartasunetik lan izan dugu, herrien arteko elkartasunari garrantzia handia eman izan diogu hasieratik, baina noski guk ez Euskal Herritik hitz egiten dugu eta hori da gure tokia. Bereziki baita ere mugimendu sozialen eta instituzioen arteko zubia izan asmo du alternatiba, hori xebera nabarmendu duzue berriki. Lan horietan nola ikusten duzu herritarrek klase politikoarekiko edo alderdiekiko duten konfiantza? Bai, egia da hori alternatibak beti pintzatu izan dugu, eta hori badago ere alternatibaren oinarrian, ez, jatorrian. Sortu ginen egoera baten 2008an, ez, non eskerraren batasun falta ematen zan, gainera krisi momentu latzetan geundela, eta iruditzen zitzaigun funtseskoa zela gure herriaren horren adierazgarria dena dela mugimendu sozialak, ez, mugimendu popularrak, eta horrek izan behar zuten ere irudikapen bat instituzioetan, eta horrek izan behar zutela ere ez tresna bat ahotsoiek zabaltzeko. Eta hori izan da betidanik gure kezkarik nagusiena. Askotan esaten dugu, eta hori, nik hemen Bilbotik hitz egiten nagoela, batzuetan deigarria dela. Zuk nik esango nuke hori, la vueltarekin gertatu dena, mugimendu feministak, pentsionistak, nik esango nuke hori dela, hori dela gutxi genden
sartu horretik aste nagusiaz hitz egiten. Bueno, hori dela guri ezaugarritzen gaituena ere, ez? Herritar moduan eta gero ez genuen ikusten eta ez dugu ikusten momentu askotan erreflejo hori instituzioetan edo momentu batean ez genuen ikusten, bueno, bazegoela espazio handirik horri ez irudikatzeko esparru politikoan eta hori izan zen egia izan da gure helburu nagusietako bat. Eta esaten duzuna harremana nolakoa dan? Bueno, nik uste dut harremana beti garrantzitsua dela, tentsio puntu bat egotea beti garrantzitsua da. Ze azkenean bakoitza bere roletik egon behar da, eta mugimendu sozialak bultzatzen egotea instituzioak, eta instituzioak zentzu zabalean, agintean daudenean eta oposizioan gaudenean ere beharrezkoa da, ez? Bultzatze hori, zirikatze hori eta bueno, alde batetik hori eta gero bestetik ere, jakitea atzean badagoela, ez? Badagoela indar bat eta badagoela nahi bat eta badaudela, bueno, gauzak oso argi zentzu askotan. Horre, aipatu duzu pentsiodunen kasua eta egingo dugu, honekin ariketa praktiko herri ekimen legegilea eraman baitzutelako legebiltzarrera, ezen eztabaidara pasatzeko tramitea igaro, eta gero, horre, aipatzen da diskurtso ezberdinetan edota politika orokorreko eztabaidetan, horre, ilusioak, araibeltzak edota konfiantzaz, ezakit, pixkate zentzu honetan, zubilan horiek bereziki ezakite ikusita zer gertatzen den inoiz baino garrantzitsuagoak dira eta mekanismo berriak ere sortu beharko lirateke akaso? Bai, nik uste dut instituzioetan hitz egiten dugunean hartzen diren erabakiaz gain oso garrantzitsuak direla gobernantza ereduak, ez? Nola egiten dugun aurre egunerokotasunari eta baita ere nola erantzuten diogu herritarren kezkari. Eta hori ez da bigarren mailako zerbait, ez? Batzutan hitz egiten dugunean erreglamenduei eta barne araudiei eta ematen duela zeozer grisa, bada zeozer oso garrantzitsua. Eta gobernantza eredu feminista bat, gobernantza eredu kooperatibo bat funtsezkoa da, ez? Horrek adierazten gaitu ere zelako, ez, herria nahi dugun, eta zer da eraiki nahi duguna. Eta nik bai garbi daukat eztabaidarako tarteak ireki bar direla, eta ezin dela agintean egon sortzen diren eskaiei bizkarra emanez, ez? Eta adibidez, pentsiodunen kasua aipatzen zenuela, baitu zenbat urte daramatzaten, ez? Astelenero burrukan, zenbat ekimen egin dituzte, zenbat deialdi egin dituzte, eta baita ere zenbat sinadura lortu dituzten, eta sinadura lortu dituzten, eta gehiago lortu zitezkela, ez? Adibidez, askotan galdetu digute ea sinatu dugun, ea hor gauden, eta hori ez da bakarrik sinadurak biltzea, baita ere kontzientziazio lan bat, ez? Eta mezua zabaltzeko bide bat da. Orduan, horrek merezi du bereziki arreta jartzea eta sakonki eztabaidatzea eta aitortzea, ez daukan garrantzia. Horre bereziki modan dagoen aipagaia edo ez dakitote den estatusarena, jakin nahi dugu alternatibak nola ikusten duen auzi hau eta zer eskatu beharko litzaioken erreformari? Bueno, guk iruditzen zaiguna da bereziki badela unea, ez? Ezin garena da egon eztabaida hau atzeratzen aitzakiak jarriz. Eta bai iruditzen zaigu, bueno, aurten eta asko falta barik beharrezkoa dela benetan egon daitezken edo esan diren dauden akordio horiek benetan egikaritzea eta benetan martxan jartzea. Iruditzen zaigu, unea badela. Baita ere alternatiba bereziki kritiko da, aberastasunaren metaketa eta klase herrikoien espolioarekin, honi nola egin bertza horre? Horretarako dena aldatu behar da, ez esango genuke, baina joan bargara elementuz eta hor gauza asko daude egiteko, fiskalitateari begira, nola ez, lana den baldintzak nola kudeatzen diren, badira elementu asko aldatzeko, baina noski iruditzen zaigu hori badela oinarrizko elementu bat agendan dagoena, eta hori ere lortzen da zaintza eredu
ez? Osoak esarriz, eta horrela nork zaintzen duen, zein baldintzetan egiten duen, ez? Nor dedikatzen da hortara, bueno, nik esango nuke badala gai bat beharrezkoa duguna, irizpidetako bat izan behar dela gure politikan eta aukera ematen digula dana aldatzeko. Baina baita ere gu beti izaten dugu ez dugula borroka batez bestearen gainetik jartzen, iruditzen zaigula borroka denetan lanean ari behar garela eta egun ez gauden egoeran. Hor daukagu lehen aipatu dugu internazionalismoa, aipatu izan da elkarrizketan ere feminismoa, hor daukagu krisi klimatikoa, aipatu izan dugu zaintza, eta barra luze-luzea da, eta egia esan da ikusten dugu denen artean ez, loturak daudela eta beharrezkoa dela guztiei aldi berean ekitea. Badago zer borrokatu. Maria del Rio, Alternatibako koordinadora nazionaleko kidea, mila esker goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei, eta nahi duzen erarte. Berdin. Hori esek bere hitzak eta Iñaki, horre aipatzen zuen ere, pixkat ere EH Bildun ere zer nolako joera izan den, hasieran koalizio gisa gizarteratu zen, orain alderdi propioa ere bada, baina herritar soilari, ez dakit, honek ere nola eragiten dio? Lehenik eta hain nahi dut aipatu Maria del Rioko ondo irudikatzen duela, oso ondo ordezkatzen duela alternatibaren ekarpenaren parte bat, eta da talentoa erakartzeko gaitasuna dauka alternatibak. Eta horren ondorioz, agian termino partidario hutsetan ez dagokion ordezkapena dauka EH Bilduren barruan, ez? Alegia alderdi txikiena da, gazteena ere, alegia. Igual, konpetitzeko alderdien sistema orokorrean zailtasuna dauzka, ez diolako erantzuten tradizio oso luze bati, ez? Edo tradizio horri begiratu behar badiogu, Juan Marko Goñateke, ziur asko, republikara, beste garai batzutara, ez? Eta aldiz, gaztetasun hortan lortu dute, nire ustez, oso argiak izan dira talentoa erakartzen, eta oso argiak dira kuadroak formatzen. Ez da kuadroen elkarte bat, ez da kuadroen alderdi bat, baina beraientzat fronte zabalaren ideia hau oso naturala iruditzen zait, berak esan duen bezala, eta egia da, jende asko ez dula jakingo agian Maria del Rio alternatibakoa denik ere bozkatzen dionean Bilbon. Ez du ezagutuko barne, ez ditu menperatuko zeintzuk diren barne kontu horiek, baina ikusten duen hori gustatu egiten zaio, hauteskundek esaten dutenagatik, ez? Eta nire ustez logika bat badu. Aldi berean ere, dialektika bat sortzen dute, eta nire ustez hori positiboa da. Beste famili batekoak dira, beste nonbaitetik datoz, beste referentzi batzu dauzkate, eta nire ustez zentzu horretan ekarpen hori oso positiboa da, ez? Eta gainera dira alderdi baketsu bat. Ez baketzalea bakarrik, baizik eta barne mailan iruditzen zait nahiko baketsua dena, orduan energia gastatzen dituzte eragiten. Eta gutxirekin asko egiten duten alderdi bat dira. Eta zentzorretan iruditzen zait hori, baloratu behar den zerbait dela. Gainera, elkarrizketan ere ikusia, daneako daukate erantzun bat. Eta erantzun hori naturala da, autentikoa da. Ez dute tragediarik egiten ezerekin, ez dute, esplikazio bat ematen dute, esplikazio hori horrekin beraie guztiak pozik geratzen dira, eta nire ustez, abertzaleagoak direnak koalizioaren barruan ere ulertu egiten dute, horrek zabalpen bat ematen die beste toki batzutara, eta ez dakit ez, Oskar Matutezea da fenomeno bat igual, ez? Baina hori baino asko zere gehiago. Ez zait iruditzen juzgatu daitekenik alternatiba
Oskarren fenomenoaren arabera. Eta askotan badago joera hori. Iruditzen zait, beren ekarpena askoz gehiago dagoela lotua talentoari, ekarpena egiteko borondate horri, eta horretarako EH Bilduk sortu duen fronte zabalaren ideia hori oso nire ustez naturala egiten zaie eta emankorra. Gero baita ere elkarrizketan nabarmendu dugu, horre alternatibak bere propiotzat hartu duen etxeko lan hori, mugimendu sozialak eta EH Bilduren arteko zubilan hori, pixkat horre aipatu dugu, gaur egun politikarekiko zer nolako konfiantza dagoen, ezakit zuk arlo hauek nola ikusten dituzu? A ber, hori entzun nuenean, iruditu zitzaidan parterik komplikatuena. Iruditzen zaidalako horrek baduela hemen herri hontan historio bat, eta historia hortan denok ezagutu ditugu gora bera handiak. Askoz ere gehiago dago lotua ezker abertzale historikoari, mugimendu sozialen garapen historikoa askoz ere harreman zuzenagoa dauka ezker abertzale historikoaren garapenarekin, eta hor denetik ikusi dugu. Iruditzen zait fase historiko berri honetan, Euskal Gatazkaren garai aro berri honetan, egokitzapen falta bat daukagula alor horretan, ez dugula asmatzen, ez? Gure mugimendu sozial handiak krisian daude, honela esaten dute beraiek ere, euskalgintza krisian dago, ekologismoa krisian dago, feminismoak bizi izan zuen estanda bat, baina orain jasaten duen erreakzio horren ondorioz nire ustez berkokatu egin behar da, eta beraiek ere esaten dute, ez da nik esaten dudan zerbait. Astuko zaizkit beste asko ere, baina internazionalismoan orain eman dugu urrats bat Gazaren eta Palestinako realidadeari lotua, baina ez bereziki internazionalismoaren mugimenduak izan duen garrantziari begira, baizik eta egoeraren ondorioz, ez? Reakzio natural eta herritar baten ondorioz. Orduan, ez da erreza izango hori, iruditzen zaidalako hori. Gero ere, joera orokor bat dagolako mesfidantzarena alderdiekiko, eta euki behar dutelako autonomia bat, baina nik beti izaten dut, autonomia beti behar du bi norabidetakoa izan. Bestela da menpekotasun izkutatu bat, eta da askotan helari adibidez, ez, lehen egon da igeregi, eta askotan nik behintzat arpegiratzen diodan gauza bada, autonomia eskatzen duenean esaten du bere autonomia, baina bestek ere bere autonomia berdina daukat adibidez, hela kritikatzeko, ez, euki behar dute gainera. Orduan, iruditzen zait horrekin, gure tradizio politikoetan ez dela erraza, ez garela zerotik hasten, alternatiba dauzka aukera batzuk ere, ekarpen bat egiteko zentzu horretan, horietako asko horti datozelako, baina balantzea. Maria del Rio etorriko da mendik Bizpahiru urtera, ez? Eta balantze bat egingo du, eta seguro ekarpen bat egiten du horretan. Goizeko 10 gutxi dira, ondorengo aipagaian sakondu beharra dugu, eta horretarako ere musika ekarri dugu. Aquí, desde La Habana capital, batanga pim pam pum carnaval. Entzun dituzue pin-pam-pun modako hitzak, baina serioski jarrita ere esango dugu, EH Bilduk begionez ikusi duela EAJ salto bat eman nahi izatea estatus berrian, Nerea Kortajarena legebiltzarkideak berretsi du salto hori soilik EH Bilduren eskutik eta lan asko eginez egin daitekela. Alderdi egunean, Aitor Estebanek EAJak Euskal Herria Bildurekin dauzkan ezberdintasunak luze eta zabal zerrendatu arren, estatus politikoaren auzian akordioren bat egon zitekeela iragarri zuen. ¿Podemos ponernos de acuerdo en algo? Bueno, quizá en un salto estatutario hacia un nuevo estatus político. Vamos a verlo. Konplexua izango da akordio hori. Egun gobernua sustengatzen duen PSek aspalditik zehaztu ditu zeintzuk diren negoziaketarako lerro gorriak. Hori nahikoa ez, eta enekoan du ezak hiltzat eman du independentismoa.
Que los anhelos de independencia de algunos ya no están en el pulso de la calle, porque ese debate está muerto, ese debate está desaparecido, ya no está. Testuinguru honetaz Onda Baska irratian galdetuta Euskal Herria Bilduko Nerea Kortajarenak baieztatu du estatus berriak nazio izaera, erabakitze eskubidea eta estatuarekiko harreman parekidea jaso behar dituela. Ese nuevo estatus tiene que tener un reconocimiento a lo que somos, que es una nación, tiene que recoger también el derecho a decidir y tiene que tener un fondo de poder mucho más amplio del que tenemos ahora para poder abordar los retos que tenemos por delante, que requieren otro fondo de poder, y también tiene que marcar, como no, otro tipo de relación con el Estado, ¿no? Tiene que marcar una relación de igual a igual. Honi gehitu dio aukera lehioa zabalik dagoela, baina ez dutela argi noiz arte iraungote duen honek. Celebramos que ayer el señor Esteban hiciera referencia a ese salto cualitativo, creo que señaló, y nosotras estamos también ahí, y a partir de ahí, pues ya sabes lo que toca en este momento, ¿no? Mucho trabajo y poco ruido, así que ese salto yo creo que solo se puede dar de la mano de Euskal Herria Bildu y eso requiere mucho trabajo. Eta egitatetatik arago ere, Isabel Díaz Ayuso alderdi egunean aipatzea, esango dugu ez dela doakoa, Imanol Pradalesek Ayuso entzun, Euskadi Euskaldun oiukatu zuen. We are Basque. We are Basque. Eta inglesez behar bezala, entzun ez badute, euskeraz ere argi eta ozen esaten diegu. Ayuso anderea, euskaldunak gara. Ayuso entzun, Euskadi Euskaldun. Ayuso entzun, Euskadi Euskaldun. Ana Rosaren programan Ayuso berak Pradalesi erantzun dio, mehatxatua sentitu da. El lehendakari, ayer o antes de ayer, en un mitin en el País Vasco, me mandó un mensaje, un recado un tanto preocupante, porque lo de Ayuso es un pim pam pum, que es lo que vino a decir, que es lo que se decía antaño, me parece altamente preocupante. Y esto es socio del gobierno también, las amenazas, ¿no? El Etsuna Ayuso, que te estamos siguiendo, sin venir a cuento. Esaten zen ere pim pam pum bocadillo de atún. Jakina zen ez dakit Isabel Díaz Ayusok erantzunen bat emango zuela, baina pixkatagian ere hemen Pradales zirikatu genezake esanez, hor berak esatzen dela Madrileko politikoaz, baina erabilitako terminologiak hor bere trampan erorirazi dio, akaso? Bai. Bai, eta, bueno, ni ez naiz oso protokolario, oso protokoloen zalea. Baina ez da bere irudiak ikusita nabarmen geratzen da borondatea zeukala hori egiteko, hori esateko, lehendakariak hori esateko. Eta ezea mitinero hortan ere euki behar dula, azkenean ez da bakarrik kargu politikoa, baita ere bada alderdi baten ordezkaria, eta orduan zea dauka, baina ez da bere talentu handiena, orduan herribidean geratzen da, ez? Osa, bestera doa, baina ez du abesten, bota egiten, orduan apizkat, hola, da pizkat puntu ridikulo bat dauka, baina, karo, bere borondatea hori izan, ez? Ayusok erantzutea, o bentsat pentsatzen dut kalkulatuko zuela, besteak erantzungo zula, ze bestea horretaz bizia, ez? Bestea da politikari parasitario horretako, hirietako bat, ez? Horre, pixkatere labur ere, denboraz ez gabiltzarako oso beran, aipatuko dugu ere pixkate estatusa, bueno, ematen du, ez dakit zer esan, ze berez espektatibak bagenituen, horre politika orokorreko eztabaidara joan ginenean, bertatik irten ginen espektatiba horiek apalduta, baina gero asteburu aldu da, asteburuan bestelako bulkada bat jaso du diskurtsiboki behintzat, gero ere baita ere atzokoan Begoña Arrasti eta Patxi Zabaletarekin aipatzen zuten, beraiek nabarmentzen zuten, adi biltzeko asteburuko ekitaldi horiek militantziara begirako ere alderdi propioak ere bazirela. Ez dakit, zu nola ikusten duzu, lan egin beharko da, Iñaki Iriondok ere esan zigun, bere ustetan bilkura gutxi ere izan zirela estatusari buruz hitz egiteko, aipatzen den elementu garrantzitsu hori ere, peseri ere ematen zaion beto eskubidea, ez dakitzuk nola ikusten duzu une honetako egoera, minuto resultado pixka deskatu behar dizut. Bai, uste dute Estebanak bere burua kokatu behar duela, hori egiten saiatu dela,
Uste dut, balantzez zintzoago bat egin behar degula zeari buruz, Ortuzarren garaiari buruz, ze egia da Estebanekin ez bezala, adibidez Arnaldo Otegik eta EH Bilduko zuzendaritzak harreman oso ona zeukan Ortuzarrekin, baina begiratzen badiogu emaitzei, emaitza pertsonal horrek edo sintonia politiko horrek ez du ekarri ondorio zehatzik eta garai horretan eginda PS eta PNV-ren arteko blindaje hori, orduan orain ikusi behar da Estebanek zer egiten duen horretan. Hitzek daukate garrantzian niretzat eta ez dakit gauzatuko den, baina niretzat Aitor Estebanek esandako horretan garrantzi bat dauka eta atzo adibidez Josun Aristondo nerekin tertulian aipatu zuen, estatutoa ikusten da estatuserako bide bat bezala, bitarteko zea bat bezala. Nik uste dut hor badagoela finezia bat, agian askapatze zaiguna edo, baloratu beharko deguna, baina hor badago zerbait. Eta aldi berean, Nerea Kortajarenaren horretan, fondo de poder errepikatu egiten du, Otxandianok ere horretaz hitz egin du, eta nire ustez hor dago beste gakoetako bat. Orduan, zerbait gertatzekotan, horren inguruan gertatuko da. Eta, itzulita ja modo friboloago batera eta abestiari jarraituta, Andueza egon daia lasai, porque la independencia no estaba muerta, que estaba de parranda. Eta bueltatuko da. Oso pozik daude barometroekin, eta zea horiek guztiekin, minimo historikoetan, eta gauza guztia, lasai egon daitezela herri hau biziri dago, eta Espainiak soluziorik ez dauka, orduan jendeak azkenean, lehen Maria del Riorekin ere ikusi dugun bezala, jendeak alternatibak bilatu behar ditu. Eta herri honetan lehen edo beranduago alternatiba hori alabeharrez independentzi izango da. Gero baita ere eztabaida honetan ere, Mikel Urdangarinak gurean analisi mai batean gogora ekarri zigun, berak akaso faltan ere botatzen duela eztabaida honen bueltan kalearen tentsioa. Bai, baina hori egia bada ere, nik uste dut kaleak erantzuten diola gidaritza politikoari. Eta gidaritza politikoak gure sisteman alderdiek daukate. Alderdiak ez badira kapaz horri emateko beste ikuspegi estrategiko bat eta beste arnaz sakon bat nekez sortuko da horren eragina izango duen bat. Eta lehen hitz egin dugu, alternatibaren kasuan ere herri mugimenduekin harremana eta bar, eta nik uste dut herri mugimendu horiek ere erantzuten diotela atmosfera bati, giro bati, tradizio batzuk dauzkate, hor dago gure esku, diskutitu dezakegu asko ibilbideaz, katalanen eraginaz, hori guztiaz. Baina hori gauzatuko da edo gorpuztuko da baldin eta baldintza politikoak somatzen baldin badira eta horretarako derrigorrezkoa da alderdien aldetik, alderdi abertzale eta demokraten aldetik egotea nolabaiteko gidaritza bat edo nolabaiteko bultzada politiko bat. Gero baita ere, egin genunean atzoko analisia ere alderaketa egin zuen Patxi Zabaletak, hor Gernikako estatutua hor martxan jarri izeneko aldarrikapenekin, eta berak gogora ekartzen zuen, Gernikako estatutu horretan elementu oso garrantzitsua izan zela, lurraldetasunarekin zer gertatzen zen, Nafarroarekin zer gertatuko ote zen, oraingoan estatusaren eztabaida oso EAE zentrista izango da, ala uneren batean ere botako dio aria Nafarroari? Depende. Depende nola egituratzen den. Berriro bueltatuta gazaren zehara, hau ere teknika bat da, eta teknika horretan gauzek ordena bat daukat, eta ordena hori logika bat dauka, eta jarraikortasun bat egon behar du. Nik uste dut, Nafarroan eman dela aldaketa politikorik handiena azkeneko hamarkada honetan, hor egokitu dela hobekien jendartearen egoera fase historiko desberdin honi, violentzia politikoren auzia tartean dela,
Hori ikusi egiten da gauza askotan, ez bakarri gobernu aldaketetan, edo Iruñan EH Bildu gobernu alkatetzan egotea, ikusten da ere torturatuen auzian, ikusten da ere beste elementu sozial kulturaletan. Eta zentzorretan Urdangarinek esaten zuenaren arira, agian existitu egiten dira baldintza batzuk, dinamika politiko horrek izateko izaera sozialago edo herrikoiago bat. Hori berriro ere alderdien menpe egongo da, eta nik uste dut, hori bilbide bat egon da, Nafarroan badago kezka bat, garai hartan saldu gintuztelako, EAJ astu egiten da sarri horretaz, baina gure sentsazioa, eta hori hauteskunde ikusten da, EAJ bere kabuz bakarrik aurkeztu denean beti galtzen ateratzen da, Nafar gehienon, abertzale gehienon, eta autodeterminazioaren aldeko gehienon, eta demokrata askoren sentsazioa dalako EAJak bizkarra eman ziola Nafarroari, eta bere esku zegoela hori hortan gehiago egitea. Bigarrenez egingo dio, begiratu behar diogu geroa bairen egoerari, begiratu behar diogu orain sortu den bloke horren egoerari, Maria Txibiteren jarraipenari, nik uste dut hor badaudela elementu zehatzagoak politikari, aktualidade politikoari eragiten diotenak, baina badaukatenak beste dimensio nolabaiteko estrategikoago bat edo legegintzaldi bat gainditu egiten dutenak. Guzti horiekin gelditzen gera. Iñaki Soto, gaurkoan... Tour de force. Tour de force. Estilo berri batean. Bakarka gaurkoan. Bakarkako analizimaiak. Eskerrik asko goizanetan gurean izateari. Zori, besarkada bat. Larun bat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Goizeko 10 dira, 7 lagun epaituko dituzte gaur bertan Puyo agentzia okupatzea leporaturik, izan ere, iazko urtarrilean 50 bat lagun sartu ziren Azparneko higiezinen agentzia honetan espekulazio kasu bat salatzera, aierako espekulazio kasua intzutzen ere, Aritz Santa Maria, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleo, Karberoa, Lurra eta Etxebizitza kolektiboek jakinarazi zutenez, etxe xuria etxea 1.579.000 euroan salgai ezarria izan zen, erositakoa baino 6 aldiz prezio garestiagoan. Ekintzaileek eskuorriak banatu zituzten, baita bertako langileari aierrako etxearen iragarkiak kentzeko eskatu ere. Xean Michel Puyo agentziako zuzendaria hurbildu zen ekintzara eta mobilizazioko kideekin mintzatu zen. Dena dela, jendarmeria hurbildu bazen ere, ezen inolako istilurik izan. Militanteek okupazio ukatu eta manifestazioa bidez segitu baizuten protesta. Egun hartatik zenbait hilabetera, gaur astarte honetan, hilaren 30ean okupazioan parte hartu zuten 7 kide epaituko dituzte Baionan. Estatuak beldurtu nahi dituela iritzi dute kolektiboek, baina ez dutela amore emango ohartarazi dute ere bai. Hori dela eta indarrak batu espekulazioa borrokatu lelopean, Donistiritik Azparnera arteko autobarraskilo operazioa eta Puyo agentziara arteko manifestazioa egin zuten joan den larun batean.
Horrez gain, autoinkulpazio kanpaina martxan izan dute uda osoan zehar, eta gaur Baionako auzitegira eramanen dituzte ekimen horren bidez bilduriko sinadurak. Bestalde, kulturari dagokionez, aipatuko dugu Euskal Herriko musika sektorearen topagune profesionala Tabakaleran eginen dutela gaur hasi eta bihar asteazkenarekin bukatuko dela Must Gay Pro topaketa. Musikaren profesionalek esperientziak partekatzeko, sektorearen erronkei buruz hausnartzeko eta lotura berriak sortzeko ekitaldian mahai inguruak, ikastaroak, eztabaidak, aurkezpenak egingo dituzte besteak beste. Aurreko orduan esan dugun moduan, Naiz Irratian saio berezia eginen dugu bertatik. Izan ere, Iker Gurrutxaga eta Iraia Kamara lankideak zuzenean arituko dira goizeko 11:00 arratsaldeko ordu biak bitarte musikariaren saio berezian. Beraz, ez galdu entzule. Nazioarteko kontutxo bat aipatuko dugu alaber gutxienez 19 pertsona hil baitira eta 20 baino gehiago desagertu baitira Vietnamen bualoi tifoiaren ondorioz. Aurten Vietnam astindu duen ekaitzik hilgarrienak 80 pertsona baino gehiago zauritu ditu eta 105.000 etxebizitza baino gehiago kaltetu erdialde iparraldeko 15 probintzietan baino gehiagotan. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Trafikoari dagokionez aipatuko dugu zenbait puntutan bide lanak direla eta trafikoa motela dela esaterako Eskoriatzen edo Busturian. Onkortzeko joeratxoa hartuko du eguraldiak astearte honetan. Goizean oraindik hodei dezenteak hartuko da zeruan, bereziki Kantauriar isurialdean eta Araba eta Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan. Gainera, hodei hauek han-hemenka kostaldean eta bereziki Kantauriar isurialdean euri pixka bat ere utziko dute, oso gutxi hala ere, orokorran litro eskaren bat edo beste soilik pilatuko da. Ego isurialdean ateri egongo da eta lurraldearen hegoaldean gainera hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Eguerditik aurrera ostarteak irikitzen joango dira lurralde osoan, denean ateri egongo da eta ostarte politak irikiko dira, naiz eta mendi inguruetan oraindik hodei batzuk geratuko diren. Gau partean berriz ere hori bai, Kantauriar isurialdean hodeiek lekua irabaziko dute. Goizpartean haizea aldakorantzean ibiliko zaigu eta ahul arratsaldean iparraldera egin eta bizitu egingo da eta bolada zakar batzuk utziko ditu lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak antzeko kokatuko dira edo litekena da ego isurialdean zertxoet behera egitea ere. 8 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak aldiz igo egingo dira ego isurian, Kantauriar isurialdean antzeko mantenduko dira. Kantauriar isurialdean bertan 18 eta 20 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurian 19 eta 24 gradu bitartean. Temperatura freskonak Kantauriar isurialdearen barnealdean neurtuko dira, altuenak aldiz Herriberan. Guzti horiekin gelditzen gera, baina azken orduko albiste bat ere badaukagu Aritz. Beira, horren Nafarrotik datorrena. Zehazki, Bif de Alda kantuagatik Raimundo Elkanasteroko taldekide guztiak absolbitu omen dituzte. Hau ere aipatu beharko duzu gero ere. Eskerrik asko Aritz. Gero arte. Eta joan aurretik agurtuko ditugu, bigarren kafeko kideak, egunon? Egunon. Egunon, Pegi. Bueno, nolako kontuak izango dituzte ipagek gaurko honetan? Gauza askotxo. Goirentzat beti dira gauza askotxo. Denetarik izango dugu, batetik Izortze Santin Gomezekin ariko gara, eta badakizu zientzia giroan aritzen garela berarekin. Gaur ere baditu hainbat gai, hainbat kimika eta biologiaren ardatzetako ikerketa eta bestelakoak nolabait lantzeko, eta arekin hortxe ariko gara, luze eta lasai urteko lehenengo kolaborazio egiten. Trump, adimen artifiziala eta musika. Horiek izango dira gaurko 3 zutabeak. 3 zutabeak. Ez da kombinazio, hola helduta. Probetan sartuta ez da gitzeateako litzateken, baina tira. Horroaldia ere izango dugu izpide, eta uste dut oso gai interesgarria dela, hain zuzen ere garai honetan Gorbeiako horroaldi edo marrualdiari buruz. Ariko gara Arabako Parke Naturaletako teknikari den Hauxi Angulorekin, eta nola zaintzen duten nolabait bertako animalien eta bertako ekosistemen berezitasuna garai honetan, ez? Eta marrualdi horren inguruan ariko gara eta kontatuko dizkiguten bat kontu. Hausnarketa batzuk ere egingo ditugu, musika estilo bakarrarekin bizi beharko bagenu zein izango litzateken, denetarik izango dugu eta hori hurrengo 2 orduetan kontatzeko. Oso ondo, proposamen guzti horiekin gelditzen gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez joateko tenore aldu zaigu ondo izan, egun polita izan. Naiz Irratia.